Ongi etorriak elkarrizketa berri batera. Hontakoan, eduki sortzaile bat dugu, youtuberra. Eta youtuber oso berexia. Ongi etorri, Lord Draur, zer moduz? Mi esker, Xabi, oso ongi. Ogatu niezu pixke Jordi Wildi, Jordi Wildi, Bai. Oainik, aigara pixot praktikatzen ez, sarrera horiek, eta, poliki nentxugu. Ongi. Eta, izautzen ez dizunandako, pixkot zure buru aurkeztu, zein da, Lord Draur? Bale, bani Jon deitzen naiz, eta ibiltzen naiz YouTubeen bideo gehien. Batez ere dokumentalak, iruzurrekin zerikusiak abienak, dark webeko hackerrak, eta holako historia turbilloek kontatzen jut. Ederki. Eta YouTubeen ingurun pixkot azteko eta horren ingurun solasteko, zuk nola aurkitu zenuen YouTube, lehenbiziko aldiz zure bizian? Osa, lehenbiziko aldiz txikiten esaten dezu? Bai, hoi da. Lehenbiziko aldiz, ezan YouTube, ustet, ibiltzen itzen askorna horien interneten eta hola, eta ibiltzen itzen web horri batien, zala, pues ez da nola ditzen, futbolvideos.com, nintzen oso futbolero, eta guztez dakiten asko Cristiano Ronaldo. Joder. Eta jote nintzen ikusten orduek, Cristiano Ronaldo skills, goals, eta hola. Eta nik ustet hori zala, web horri bet, egin zituna, bakizu, inkrustetu YouTubeen bideoak. Bai. Orduan hasi nintzen hortik ikusten, eta gero hortik pasan nintzen YouTubea. YouTubera. Hor nintzen oso txikia. Orduan, hor hasi nintzen. Horrez dautunen. Futbol rekopilazioak eta ez? Batez ere Cristiano Ronaldo nazonen Manchester Uniteden. Nintzen oso fanatiko. Eta gero ja behin YouTuber figura hasiera hortan sortu zenean, zuk kontsumitzen zenuen YouTube ja... Bai. El Rubius viralizatu zanien Skyrimekin, osea, guaiken zazkanien milaka bizita gutxi, nik orduan deskurritu non, zer gineaz Skyrim gustatzen da girazko, izen aldo hortik, eta horra nintzen ikusten bastante, batez ere biharri, eta debei Mangel Rogeli. Bera. Mangel Rogeli egin zen gara hortan GTA 4-on bideo egin zituen historiak, egin zen grabatu estena modukuek, eta biak egin zituen personajeek, jartzen zozkion abotxa jartzen John Cobra, talako goze. Bai, pixo doblaje moduko. Egin zen doblaje hori da. Eta kuriosua da, nik baduten lehenbiziko oroitzapena zen musika bilatzen, edo askotan ere pelikuletako eszenak edo, askotan ere garai hortan pelikula osoak izaten ziren. Eta gero bai egia da, Rubiusen nik uste beranduago hasi nintzela ikusten, baina ja egiten zitula txatruleteko bideoak eta, baita Skyrimekoak eta kuriosua da ez, ze garapen izan duen, hainbertze urteotan YouTube. Eta gaur egun, zuk YouTube konsumitzen duzu YouTuberrak ikusteko edo? Bai, nik konsumitzen da YouTube, egunio sartzen dut ordu YouTubeen. Batez ere, ze lanangatik komuniakin nahi, sartzea behin da berriz YouTubeko web horrien, pagina da inizio hor, eta ikustea zeatiatzen dakiten, ze miniatura den, ze bideo den, zerreko txikiuten atentzioa, ni gero, ne bideoek eitxeko modu betia, nun ni izen zen, bestea jo txekin donaten atentzioa miniaturakin eta bar. Nolabait, zuk tendentzian dagoen guziaz ikustea, nolabait zure edukira aplikatzeko, ez? Exacto, ideak ikusteko, ostutzeko da batzu ideak. Ta gero lanaz kanpo konsumitzen duzu aisialdian YouTuber baten bat, eduki sortzaien bat? Zakat bat fijue, bateniz por temporaz, beiragien nik uritzetela YouTube jarrik telebisten, eta telebistako aplikazioen, eta ikusten izango azan bezala Netflix. Orduen hor fata egiten atietzen, por temporadas, azken aldien jo nolaiz ikusten adibidez, Alex Pereiran blog guziak, Alex Pereira UFC-ko azka oso blog interesantiek, eta jo nolaiz ikusten dokumentalak izango bazien bezala. Baina gero, ematen dut bena ikusteko kanal bat gaming, ni ezela jolasten kasinoz jokuta, baina guztiak ikustea olako analiziek eta ikusten jot. Bideo jokun ingurunta. Kurioso da, nire ere baita pasatzen zaitze, gero eta gehiago YouTube ordenagailuan askotan zerbait egiten duten bitartean fondoz edukitzen dut, baina telebistan gero eta gehiago ibiltzen dut. Bai, eta zuk
aipatu bezala, ba, Netflix ikusten nahi bazinen bezala. Gainaz, hori da oso ongi, zeti telebisten iragarkiek die luzio, sortzaileen da, orduen patzen da gehiago. Abai horienekin. Bai, horregatik formatu luziek eta dina rollo dokumentalak ez dela inbideo motza konsumitzeko mobilen baizik eta ja gozatzeko telebistan, dakabie beraien puntu algido goixe bertan. Jo, eta gainera ez, orduan kontua da aldatzen dela mobileko anuntzioak eta telebistan iraupena ez, luzatzen da telebistan. Telebisten, de hecho, telebisten batzuten alza jarri bastante potrotaino, jartzen zu igual minutu beteko iragarkibe, minutu eta piko, ezin dala saltatu. Normalien, telefonuen normalien, atetzakizule no mensajeoi, adelantan 5 segundos, oiteko. 5 segundoko countdown moduko bat, ez? Telebisten gutxiten adiatzen da hori, eta normalien egiten duzu etragatzi iragarki guztia. Ni pasatzen zait ere, askotan telebistan igual sukaldatzen o zerbait egiten, eta jartzen dizula salto iteko aukera hoi, baina ez diozu maten, eta automatikoki bertze anuntzio bat saltatzen dizu. Eta orduan jaten dizu, Bai. Eta aipatu duzunez, edukiaz, niri baita pasatzen zait, adibidez, azken aldian egon nintzen ikusten pila bat Ants Kanada, da kanal bat, ingelesez ziten dula, eta kontua da, dela tipo bat, badula nola baiteko terrario baino gigante bat, eta bertan sartzen ditu animaliak ikertzeko nolabait hauen bizikidetza eta nola garatzen diren. Eta bai, eske eduki pila bat badago YouTubeen, eta ez niri baita ematen dizkit, kriston denboraldiak gauzak aldatzen dateko. Toki edo gauza askondako YouTubeen. Bai. Eta guain pixo bat dia zentratu zure kanal nagusian, Lord Draur, ze helburukin eta nola sortu zen kanala? Ni hasi nintzenien, ez nagan helburu izeteko YouTuberra. Ni hasi nintzen, gari hortan nintzen master bat gideo egintzako, eta, ikustenen, izen zen, erabaki beto oso honan ebizien, eta gideo egintzako masterra, naiztan nabi daun, dala erabaki txar bat. Karo, nire nintzen egiten idezten pelikulat, master finaleko lana bezala, zan oso txarra, baina oso txarra, ez doiak usin horri, eta ikustenen oso ilune etorkizunen laniako. Zeti, mundu bortan nola lortze dezu lana. Ez hau tzen dozulako norbeiki, zuzendari beti, da oso mundu itxile. No ser zala makina del kopon, baina, karo, ez balin bakazo esperientziaik, nola izen beza makina del kopon. Orduen ikustenen lana opatzeko aukera hundik ez den hori ber. Orduen esanen, bira, sortzen da YouTubeko kanal bat, eta hasten izitzetien narratibataz. Eta horra zintzen izitzetien narratibataz, telebistataz, reality showetaz, Twitchetaz debei. Hori nelenengo 5 bideoeko, nik ustet, horri buruz izen ziela. Ikusi nitu hor, adibidez, narratiba hortan Twitchen streamer desberdinei egiten zeniela, bideoak pixko bat zertzen, haien edukia eta haien komunikatzeko modua aztertzeko. Aztertu narratibako rekurso narratiba, nora erabiltzen juguen, streamerrak eta youtuberrak. Azkenia, zupensatu, beti analizitzen diela zineko gauzek, literatura eta bar, baina YouTubeen eta internetetaz bizidan jendi debei, kontatzen dugu historiak eta erabiltzen dugu rekurso igulak azkenia. Orduen, nahi idea zen, aldi hortatik bere iztean eburu, ez aste hitzetzen zineataz, ez zineataz hitzetzen dago jende askok, eta ni baino hobiek, orduen, nahi idea zen, bere iztean eburu hortik, lortzeko lana. Osa, objektibo sortu niren kanala zen, lortzea lana. Nolabait eskaparate moduko bat izatia, ez? Hori da, kurrikulum, interneteko kurrikulum bedezela. Eta gero, nola joan zinen pixko bat narratiba hori lantziagatik, ja iruzurren kontutara nola pasa zinen? Zein izan zen ere lehenago zure prozesu hori nolabait zure nitxua topatzeko? Izen zan dena katxondeotik etorzan. Hasi nintzen katxondeoak me infiltro en OnlyFans, con rigor periodístico. Eta bai, horreinen bideoa pixi katxondeuakin. Eta orduan gero atiazakiten beste gizon hau, nola ditzen zen, Anxo Perez.
inglesekoa. El inglés se enseña mal, ez? Eta orduan ikusnen hor, tipo izan erabiltzen marketingeko teknikatzu, bueno, teknikak, dena zan gezurre tipo, tenemos una clase en directo, tal, no es ni un directo. Yeah. Tienes que darte a esta hora, porque la clase es a esta hora, es una clase reproduciéndose constantemente cada 15 minutos. Claro. Eta bera, egin zuzuen besinistia sartu zala direktuatien, dara gezurrezkoa. Eta holako, eta gero, pues, eskasez falsu, adibidez, leheniko 50 lagunen dako, dagazu bonuoik. Eta, igual dago zen bagarna zan, dazkazula bonuoik beti. Osa, ez du eskasez hoi. Bai, nolabait saiatzen zirela esklusibitateari indarra emanez gehiago saltzeko, ez? Eta etzen existitzen esklusibitate hori. Eskaseza da, hitza. Zeti horrek sortzen dau demanda, oza, do eskaseza, horren zetzeko. Ostia, de 50 lagunen dako bakarrik. Bai. Jos berkuet, ja. Horre sortzuzu urgentziat, urgentzia hori, emateko pause, bai. Balin bazaude, eta erituz egiten, aldeatetik oso interesgarri, eta bestetik oso grazioso. Zeti tipo zan gizton personaje, ez esaten zen, zela, el Tesla de los idiomas, o el Ferrari de los idiomas, eta... Eske hor baita ez, olako, gero, sartuko gara sakonago olako figura goetan ez, baina, karo, eske baduten epika hori ez, kontatzeko edo komunikatzeko, balin bazaude oso sartua edo gai asko interesatzen bazaizu igual, sinesten alduzu, baina kanpotik begira ez, oso... barregarria izaten da, ez, askotan. Bueno, nahi iruditzen oso barregarria, eta horregatik ginen. Eta gero horrek aldeatetik fanitzen bestia. Izen zanten banda kontu bet. Ikusen jendien izela itzeikia gehiago hortaz, jendik eskatzen hori, eta ja hortik pasatu nintzen iruzurreta. Eta hor, nola izan zen impactua dozuk, nola izan zen un impactu hori, ez? Zuk edukia sortzen duzu nolabait ikasteko edo praktikatzeko eta zure pixkot kurrikuluma erakusteko, eta gero ja nolabaiteko ez dakit viralizazioa ze puntu ino izan zen, o... Izen zan egun batetik bestia. Bideo batean, ez? Izen zan inglesan bideoen, eta... Izen zan hori, eske... Ni berez, ez dakit nola, oza, bizi izenen, como, un poco en tercera persona. Zeti ikustenen, saiatzen nintzen, mantenitzen kalma, zeti aldakizu fanburu behor, etxenza viralizetu, no seke... Beiez, gogatzen eiz perfectamente lokalien guginakan grupa frutos secos. Horretu ginen, Samuel batzu jaten, eta laun bet mobien behitzen. Ostia, ezkazu 15.000, ja, 16.000, eta ni, bueno, ja, utzi behiretzez. Jode, eske, hoi... Guri pasazigun unibertsitateko lan batekin, egin genula Maiurreko gazteluan inguruko dokumental animatu bat, eta nik banekin inguruko jendia ite ilusio inen ziela ikustia, eta nik erran, nik nahi dut Instagramera igo, nahi dunak horre ukitzeko. Eta egun batin pasazen, konto da gainera euskeraz dela, ez, eta, nik nire Instagram personalian igo nun, eta egun batetik bertzera 10.000 ikustaldi. 24 ordu baino gutxigotan, ez? Eta bizi izan genuen hori, eta flipatu genuen, ez? Ez zen sensazio bat baino. Hainbertze jende bada, ez? Hau ikusteko, eta nola hietu zaio, gainera mundu guztiak zabaltzen ez dakiz ez, eta sentsazio hori, arraru izan zentzuk, aipatu duzun bezala, alde batetik, mobila kendu eta ez ikusi, baina beste batetik ere ez nola baiteko egori ez, igotzen. Bai. Hoi zaila da ez, nola bait orekatzia o... Bueno, ikes berkuezu, garo, den bezala momentu hoi faten zana goraka, de momentu faten zana beraka, orduen garrantzitsu da, faten zanin goraka de behi, hartzea gauzek, pues, normalide diatekin. Osea, ez emozionatu, zu bideoa dalako virala, o bideoa fandalako espezialmente ongi. YouTubeen beti jartzen dugu bia, azkeneko 10 bideotatik, ze ranking dakan. 10 bat, 10 bi. Do jendie, dakarin 10 bat, gainaz YouTube atetzen duzu web horrien su artifizial moduko atzuk.
Baina, pakete se te Ja, suba más. Claro, bai, dena... Dago jendie, pasatzak joen hori, fatna lehenengo gauzeia, elkarbanatzea, be komunidiakin, o sare sozialetan txuleatzea, osatea. Ja. Karo, grazia paratzen da. Eldu dinen txarrak, ekin dila, nola esan, ekin dira, ez dagi deprimitu, bai fatnila beraka. Bai. Negasuen izaetzen iz beti, bideoa fatnaren ongi, okei. Fatnaren gezki, okei. Nola baiteko oreka hori mantentzia, ez? Claro. Ikasi, baita, bueno, poztu ere, nik uste gaizki ez dagoela, do arro egon, ez? Indako lanaz, baina nola bait, justun aurreko elkarrizketan, aipatu genuen, hola, esaldi bat uste dut inglesez, zela ez hain gora, ez hain bera. Ez pixo bat oreka hori mantentzia, eta burua hotz, eta bihotza bero, ez? Deskontrol. Ta gero, gaur egun, ja iruzurren bideoak egiten dituzu, eta zein da zure bideo hauen sortzeko prozesua? Bueno, nik guaiaka formatu edo baina lehen, no? Jo nintzen, guai ez dute egiten haunbeste iruzurren ikerketak. Guai egin txut, gehiago dokumental modukuek. Bai. Behikinen ikerketa ez nahan prozesuik. Zan pasatzea orduek eta orduek investigetzen, ikertzen. Orduen, ikerketen gauze da, komponente klabi dela denbora. Osea, hori dezakezu sistemak, fan hemendik, beiretu einosint sare sozialetan, beiretu web horritik zealdezun atia, behi orokorrien berrezuna da denbora. Zeti, askotan izan ikertzen bidiatetik, eta jatzen za, un callejón sin salida. Bai, tope bat aurkitzen duzu, ez? Eta zaude blokeatuik. Eta limagazu pazientzia, espetzezu pixe, eta ditzakezu beste bidea seitzeko. Hori denbora kontu. Horren ez nakan prozesu izan ikertu, gero bildu dena gidoi betien, eta inbidioa. Eta zuk sufritu zen itun frustrazioik, ez? Bide batetik eta hor estankatu, nola gestionatzen zenun zuk, hoi? Ez den nure frustrazio. Ikerketa egiten ituen, de hecho da oso divertido ikerketatik ja. Sentitzen za Sherlock Holmes, horrez den nure itzen frustrazio. Jo, nahi kriston grazia eta bideoa gehien gustatu zitena ikerketen inguruan ez, eta oainik gehiago ikerketa prozesuek hartzen dunagatik zen, segun ze horrialde piratetan eta Laura quiere conocerte, ez? Mensaje hoi. Eta nolabait horren barruraino sartzia, ez? Eta, karo, eske pensatzen dut hor kontua zen, ez? Egoten zela jendia zuri erantzuten, ez? Zirela txat batzuk, claro. ordainpekuak, mezu bakoitza ordainu berra zenula, ez? Bai. Nahiz uzitia iruzur hortaz jende jakiteko? Bai, pixo bat, ez? Adibide gisa... Vale. Bai, bueno, azteko hau da indeten, inoiz indeten bideoioiko bena, ez dut, da, don puntu ikaltunan izaiatu erri inoiz doixe olako zerbait eitea. Eta, iruzurra hau da, jartzen txubie. Bueno, lehenago gauza sortzen dugu borri bet izango bazan bezala Tinder, behi da falsue. Tinder hortan, sortzen txubien eskatuen perfile denak argazkiekin lapurtuik eta bla, eta neskatuen atzetik de, jendie, aidoin apatzen mezuek ideztiatiz, ez da giberreita, 10 xentimo, directamente botak. Orduen, gero urrengo pasue, eda lortzea gizonezkoek. Eta hau, ez da uneitan nahi, eske gero deskubritzen dituen gauza, baina hau ez da uneitan nahi sartzen, web horri sortzen dena jendia. Sortzen txuek afilietu kanpainak, jendiek lortzeko leads, oiteko leads sartzen da jendia, ez? Leads baino bezero bezala itzeiten. Hori da. Registroek. Vale. Orduen, jendie, sortzen txuna iragarkioik de Laura está a 5 kilómetros de tu casa, tal. Komisio baten gatik, lortzen da bila sartzea, tipoti aidan ikusten porno, o tetzeak iona, askotan geratzen da debei, pelikula piraten web horritan. Hor. Eta hori gero gizonezko sartzen die, orduen, sartzen dienen ikusten debi dela una web de citas, baina una en la que de verdad las mujeres te hablan. Zetizu sartzen za Tinderren, gelitzen za hor gutxik. Orduen.
hasten die txateatzen, eta entiatzen die txateatzeko, patu berko bila mezu bagoitzangatik, ez da izan euroat, 70 zentimo, Claro. Jo. eta orduen erantzuten nahi dan jendie, da kabie, nola esan, paper bat, dokumentu bat, nun esaten doien bira. Tipo balin bazka, 10 kredito baino gutxillo, zu itzo berko ez du tono sexuala, konversazio bai. Ja. Tipo balin bazka, 5 kredito baino gutxillo, osea, jain biafan, zuk eman berko ez du sensazioa, proposatu berko ez du jonbiala encuentro fisikoat. Osea, ikusbediela egitez. Hostia. Eta en cambio, balin bazka, 50 kredito, bueno, Mantxo hori da, seitu berko ez du lasei. Claro, da perfil mota desberdinak ez, eta, claro, sosa kantidade desberdina sartzen dutela, eta oitara denak moldatzea nolabait retenzio hori lortu alizateko, ez? Hori da. Jo, erokeria. Bai. Eta gainera, claro, jendia pensatzen dut erortzen zela, olakoak balin Bai, badaude, erortzen dira, Jo. por supuesto. Eta hemen sortzen dilema da, a ber, iruzurgileak, bai, joputek, bai, jendide, bai, ze arazo daka hor sartzeko. Osea, ze momentuten, ze nik elkarrezketatu non, erantzutia dediketzen zen neskatoa, zan neskato gaztia, eta tezakila lan eskaintzat, lan eskaintza zen, erantzutia txat betzui, pues, diru kantia txiki beten truke, biazonik esten, bueno, pues bale esan zen, eta biak esaten zuten, jende asko zila ezkondubek, baina atalorta zoroitzen. ezkonduek, ez bakarrik nahi zebi laurei, noa esaten da, un afer hori, nahi zebi laurei, osa, hitzekin zoela, beraien familiataz, nahi zeben beste relazioa. Bai, nolabait etzela bia deskape moduko batez, non nere bizi alde batera uzten duten, Hori da. zen ja guztiz konstienteki ez, eta integratu. Hori da, eta hitzekin zebela hori, pues, be Andreatas, que mi mujer no sé qué, que sepa mi mujer que pienso en tu cara cuando lo hacemos, tal. Bai, hori. Eta incluso hitzekin zela semietas eta hola. Ja, bai, hor dagoela baita nola baiteko iruzurgi horiek etikoki ez, dagon afera, baino baita, bueno. Besta etiti bai, nola jondek jendein galduik bizilean, ez? Bai, eta ze ez dakit nola erran, ze arazo bere bizia nolabait bideratzeko, o baita sozializatzeko, ze gaitasun ez da, non ordaindu behar duzun norbait egin sola askalizateko. Horrek nik uste ere, arazo eharra irakusten dula, Eta gero esan berkoa gauzean bezala, debei argi betzu falta ezkizu. Osea, ez entiatzego hortaz. Nahi dezak igustetzen esatea hori, ze askotan da pixket gehiztu, ez? Bai. Gauze den bezala. Osea, nola hostilek izin behar gile zu sartzea ziten horri betea, eta itzeitea bapatien 10 neskato zui. Osea, nola? Ta kontua da, nien inoiz zita webgune batin egon, baina zuk ikusten duzu batin doainik dela testuzula mezuri jasotzen, eta bapatean kasualidadez ordainpeko batian pila bat mezu, ez? Eta baita, izanen da igual ni pixkot xurra naizelako, baina eske mezu bakoitzeko. Sosa, poliki izaten alkire 10 zentimo. Ez, baina uste zala euroat, hola, Osea, euroat mezu bagoitzeko, imaginatu zoa izanen WhatsAppetik norretekin hitzeiken, o Instagrametik, o nezuna, imaginatu patzea euroat mezu bagoitzan gatik. Eske hola ezin jire fitxak Eta neskatonek esaten zena zan, mutiko askotan jintzen aserratu. Frustratu, ez? Nola bai. Beti ikin zoen pensatzea gelditu, ez zela bizi realian, begero ezen gelditzen. Orduen neskatu ikin zoa, pues, kontra, como, yo también estoy pagando aquí y tal, esto. Ja. Nola bai, bi aldeko esfortzua faltsua erakustia, ez? Eske, ze movida da. Eta, opatu ginen zein doan horren atzien. Ze, gure izeben langilea Tailandian, kazetari bet, inzobien despide un procedente olago zerbait, eta, bueno, gure izeben aserria, orduen langileek publikatu zen interneten aizien gauzek. Eta zan, irukotiat, bat, Alicantekoa, bestiat holandesa, atiatzen zanen los papeles de Panama,
Bai, hori oroitzen naiz. Eta beste Andreat ez gogoatzen ez. Eta zazkabin olako sare, osea, zagen web horri sareat, batzan foiamigos.com, baina ezien, pues igual zen hogei kalko, hizkuntza ezberdinetan, inglesez, portugesez, espainoles... Zen nolabait plantilla bat hartu ez, eta... Hori da. Jo, eske nahi alde batetik ez erraten duzu, hostia, etikoki, hau, bai kabroiak, baino gero, ingenio aldetik, eta baita, nola okurritzen zaizu hori, azkenin da, ez da igual modu etikona dirua lortzeko, baino bai, beharretan eta oferta demanda hortan ez oinarritua, igual betetzen duzu inorrek beteztun zerbait. Erran nahi dut, diru ateratzeko, ez? Zerbitzu bat emateko. Hau dago ezkizatea, baina azkenia onartu berkoa, normalien iruzurre dala lapurretat oinarritzen dana inteligenzian. Lo que pasa nik ikuseten adibideengatik, iruzurgile David normalizen di oso zoketiek. Bai, Jo, lo que pasa dira zoketiek, aprobetxatzen dira jendiataz, dira guainiken zoketio. Ja, claro, bai. Nola da esaldi hori? El tuerto es el rey de los ciegos. Bai, hori da. Esa era hoi, ez? Claro, pues, pixko zoketia dena, egit zoketik direnin, aprobetxatzen dira. Eta guain, aipatu duzu iruzurren investigazio bideoiek, ez? Eta orain egiten dituzu ja dokumentalak. Eta hauek baita, iruzurretan oinarritzen kirez, baina ja iruzurgile famatu eta handiagoa. Goi dakat irekillo gaia, zeti nahi idea da, formatuan konzeptu da, historias con ánimo de lucro. Orduen, sartzen da, irezi zeuna diru bat dark web batekin, jotzen historia turbio, dakan atzetik, diru irezteko modu ez moral bat. Eta horiek, bideoien prozesua desberdin izanen da, ez? Eta baita investigazio parte handia honen da, baina gero baita nola... Desistematizatu askoz, bai. Ze azkenean da formatua, dietela errepiketu behin da berriz, beti ez da dakatela gidoi beto strukturat eta dietela behin da berriz kopiatu. Behi prozesu, behi errepiketu egike gehiago. Ez da ere zinde delegatu, del todo. Saietu nintzen, gidoi lari bet kontratatzen, baina beti ikusten eiken behirioa aseiratik nik, adetzen ala hobe. Behikenen batzuten dokumentaristat kontratatu, biak adibidez lehitzeko liburu bet, podcast bat aitzeko, iteko laburpen handi bet. Nolabait, informazio eduki guzi hori nolabait filtratzeko, eta zuri nolabait... Hori da, eta gero nik hortik sortu gidoia, ni sortze gidoia, jende grabatu, eta pasatzen dut editoriati. Eta ja... Eta beti editore berakin egiten duzu, ze hoi ere nolabait zure bideo estiloa eta dena izauna izateko, ez? Ne kanaletik pasatu die 3 editore. 3 editore. Behi pateniz por temporadas, guaino bakarri batekin. Eta gero gidoia itxerako orduan, eta askotan badibidez deep weban inguruan nahikeko, informazio hortara nola llegatzen zara, no? Izbait sartu zara bertan, eta... Bai, deep webia sartu, ni sekulan ez dion ne historian protagonisten web horriten, zeti jade itxik. Ja, ze igual atentzioa deitzen aldu... Ez, ja delako itxik. Silk Road ja ez to. Bueno, karo, bai. O Alphabet ja ez to. Ni sartu nahiz, kotillatziatiz, baina jakin berko zu dark webien kapa asko daudela, ez? Bai, eta orokorren sartzen zen web eta, zetide listak, enlace.onion oienak, eta horti sartzen zanak, dekakat. Osea, ez da gauzandik hor. Ja, hor, nik uste zure bideo baten azaltzen zenula ez, nola deep web hori oso enkapatua dagoenez, dela geruzaka antolatua eta... Hori nik ez eta saldu. Ez. Pues igual bertzen batin. Igual nik uste ipatu zenula bai onion link hoien konzeptua ez. Eta kuriosua da, nik uste askotan aditu dela ez, deep weba eta hor dagon salsa guzia. Eta
aipatu duzun bezala ez da inerraza, ez? Sartzia, ja. Sartzea behi da oso erreixa, baina askotan bierrezu igual norbaitek, launbetek esatea web horregentan doa, tal, eta pasatzea zuzenien enlazia. Bale, da nolabait norbait egon bertara jetu denak pasatzen dizu sarbidea. Buskadori de idea. Orokorrien gauza, eske kontu beda, darwebien atetzen gauza gina die estafa, diegez horretasko, esatu zu, saltzen dago hemen AK-47. Nebezu pasu eta ikusko dago zaiatzen agizun, ez. Claro, bai. Orduan nolabaiteko sortu den lehenda hortako edukira sartzeko, nolabait filtro handi egin barra duzula ez, eta hortan sartu ez. Eta guain, sartu nahi nun gehiago, izan zenun kaso bat, enago seguru dela inglesan tipo horrekin, o kriptomoneda batzukin, nolabait mehatxatu zizuten, eta... Hoizen iruzurgilatzuk. Iruzurgile batzuk, ez? Eta pixot... Hoizien inbersioak. Inbersioak. Solestu nahi nun nolabait edukizuk azkenian iten duzuna da nolabait iruzurgile batzui, zeiten duten eta dena irakutsi, ez? Eta izan duzun bate arriskua do ondorioa eduki hori eitiegatik. Ondorioa bai. Arriskua egitazko arriskua ez, ondorioa bai. Zeti, bueno, evidentemente, donde las dan las toman, eta zudik etzen mazal, estapatzea jende denekin gauza ilegalak, edana iruzurtzen jendeai. Iruzurtzen esan daiteke euskiaz. Iruzurra egiten. Nik ure jututen onda horiek izan du die, por supuesto, mehatxuek asko, modu ezberdinetakuek, asko debei, nola ditzen da, burofaxak. Hoi nola da ez? Biltze duzu abokatu betek, eta jizu mehatxatu legalmente, esate duzu, aukentzen duzu bidioe, batek esaten zuten, milionak, inobela galtzea milionak, eta aukentzen du bidioe, imirkonen, kendu bidioe, eta gaina zein beste bidioat, markamen eskatuz, beraien irudiona berriro jartzen, ez? Ja. Jo. Nik ez dut erantzuten inoiz. Abokatuakin konsultetu hori bai. Eta zuk hortako baduzu konfiantzazko pertsona bat legalki... Ni nakan gari hortan ibintzen abokatu betekin. Bai. Bastante pelmada manon. Zeti, nintu bastante problema gari hortan. Azkenia, olako ikerketako kazetaritzakin gerratzen da hori. Ematen dela, denbora asko, kosatzak izu ikerketa egitea, esaduzu denbora dela klabia ikertzeko, diru gutxi ematen dau, eta problema asko. Eta horregatik ez da ikin asko. Horregatik ikustezu, hartzezu periodikoat, eta lehitzezuna ez da ikerketa, lehitzezuna da, politikak zer ikusi, ez mezu politikoan berkoa, hor dagazu notiziek. Ez dela nolabait, sakoneko ikerketa bat, non bustitzen zaren, ez? Ez, o egitez, ez du ikerketat egitez destapatzen dena zerbait gizartik ezakina. Hoi da. Baina igual ez da kritiketzen, ze nik guztet zedan itxalok ikerketat, ze kostatzen dakizun, ze arazo ematen joan, eta esate, ulertze dut perfectamente gaur egun kazetaritza izetea, panfleto politikoa todana. Bestela, altxatu zu sofatik eta inzu. Ja, bai, ala da, Ze, karo, kanpotik aixa erraten da, bino, gero, eta hortaz janbar balin baduzu, arazuk kartzen badizkizu, eta ez? Nik asu hortan adibidez behi galdunen, janen strike bet, iruzurgilatzuk, mehatxatzen duzien iruzurgilatzuk, nik einen bideo bat beraietaz, eta lortu zebien, ezak nola bideoi berriro itzotzea verifiketu izan kanal batia, jarri strike bet de copyright nik usteet, eta hori sartu zuten strike bet. Badizu hiru strikeekin isten dizutela kanala, ez. Eta hiru strike horiek, gero YouTubeen inguruan eta gehiago galdetuko zut, baina hiru strike mantentzen dire denbora. Ez, 90 egun. Bueno. Orduan 90 egun oin onderen itzonen beixe bidioa. Ja. Jo. Eske bertzela, karo, hogi bide balin bada zure kanala. Karo, Instagrama deiken duzu bieten. Bai, hoi oroitzen ez da zeintzen un kontu berri bat, o berreskuratu? Berreskuratu, ez zaki nola berreskuratu, Zeti,
Eske, kendu zuen debei tamaioi. Aha, mira. Eta orduen... Berdinak, Ez? o bertze batzuk. Ez hori ez dakit nola izen zen. Zeratik, tamaioi kendu zuen, tamaiok esaten dauzala mundo kriptongatik, behi kendu zuen jende igula, eta ni uste dela beste norbeten gatik. Behi, bueno, ez dakigu zein izen zen. Jo, Eta azkenean tamaio lortu zen hitzitea Instagrameko norbeitekin, eta bultatu zuen biei. Abiei, ikusi zanen zuten pentsatzen dut zure kasua baita ez, antzekoa zela, eta geroztik izan txuzu olako bertze, arazoik, mehatxuik... Burofaxa las de Dios, guainik nahiatzen dazki batzuk. Bai, iken dituzuna zer da. Ignoratu. Behi, zeti, ni azkenean juten bidiluek, orokorrien de oso ongi pensatuik legalki. Claro. Hoi galdetu behar nintzun. Ze puntu neurtzen zuen, noraino sartzen atzaren, nola hitz egin, zeduki sartu, ez? Legalki, batzuk uste be, esaten bezu, supuestamente o presuntamente, dela como una palabra mágica, eta duzula protegitu, hori ez da. Legalki protegitze duzuna da, ikerketa egizuna. Osa, nik esan dezaket, ez dakit, esan dezaket zuzala terroriste, presuntamente. Bai. Ja, hemen jende guzen aurrien jarri zut etiketa de terrorista. Terroriste etiketa. Orduen, hori zinezun jola. Nik egin dezaket, jakusi argazkiek, nola jontzan josten, ez dakit, tipiko pelikuletan bezala materiala oiteko dendatien, eiteko bombat, seitu duzut kotxeakin eta ikusten nola fanzan alde ontatik, ekiat ikerketat, eta horren ondoren, esan duzut ikerketen ondoren, esan daiteke, persona bai dela ikin gauzoik. Claro. Orduen. Nolabait, baliatu zuk erraten duzuna frogekin. Hori da. Kalumniak eta olako gauzek, dakabie, nola esaten da, behar bat, izen berko dila, nik esan berko ezerbait, ez dakititz klabi nola dan, behi, ignorando la verdad. Bale, bai. Errealitatea aintzat hartu gabe, edo nolabait, zerbait erranez fundamentorik gabe, ez? Hori da. Kasu hortan izan zala hori, ni esatea zukin dezula delituat, gure iben ninguna proba eta zezpe, kasu hortan esaten bet, presuntamente, ez du protegitzen horrek. Claro. Ze geratzen da, nik ez den esaten, de hecho, presuntamente, kasi inoiz. Beie, beti faten itzen, jakusten ze gauza ikin txubien, uzenen evidentzia ze gauza ikin txubien, eta gero jende gertatzeko de konklusio, jende nibale jarri etiketa de estafador jartzeko. Bai, erran biharrian nolabait erakutsi iken duzula, nolabait berdina, baino zure burua babesten, ez? Hori da. Eta kasu hortatik, legalki ez detuztenik uritzea arazoik inoiz. Izan itxek, gero igual denunziatzen du egun batien, aiatzen da juizioa, eta behien ikustete indetela lan bastante txukune kasu hortan. Eta zuk nola iken duzu, adibidez, zuk aipatu zu ikasi zenula gidoi gintza eta pixo bat mundu ikusentzunezko mundutik, ez? Ikusnen karrera da ikusentzunezkoa eta gero masterra. Eta zu nola informatzen zara, nolabait zure margen edo babesteko marra horietatik. Nola ikasten duzu? Abokatu batekin hitzeien. Hitzeien, ez? Eta baten bat espezialista zerbaitetan? San Andreat espezialiste YouTuberen arteko kalumnietaz. De hecho, ez zuten esan zein zan be protegitu edo, be klientie, be esan zuten historian gati, nik uste, dala kasu bastante zaune pasatona YouTuberen artean, bia jondoala abokatu bezala hor. Jo, karo, eta ja... Pertsona bat, espezialista hor. Claro, kontu da, ulertzen zen ezun esan. Berez ez teiongo espezialista asko, guainiken, interneten gertatzen dien gauzetaz, ez? Ja bade. Bai, nik uste guain garatu izanen dela. Eta hoi nola topatzen duzu? Gomendatu zu beten. Entzun ez da. Eta guain... Gehiago pasatuta, lehenago aipatu duzu infiltrazio batzukin dituzula, noizbait egon zara infiltratua fisikoki o... Ez. Ta baduzu horren tamaion estilora ez,
kuriosidadia do olako zerbait probatzeko? Fisikoen, Hoi arriskua horra honditzen da, nik claro, erraten dizut nik tamaiok egiten duna, enula bino inen ez da erotu erez. nik ezagit balioko neken hortako, egia izan. Zegero, karo, gauza bat da, ere fisikoki gaitasun hori do karisma hori izatea, ez? Claro, pasatzea desapercibido, izen bergoza aktoria. Ni ez naiz precisamente oso aktore ona. Eta hori ere, justun Tamaion azkeneko dokumentala eta duela hilabete batzuk atezela, ze punturo arte hain mainstreama egitea, zuk uste duzu inen diola kalte nolabait bere investigazioetara? Bueno, hori itzen dago askotan, biak esan dau. Infiltretzeana fisikoki tokiten, dakala fetxa de caducidad. Jo esta famoso egin. Bai, Eta batez ere, ekin maza famosue, ambituatien, kasu hortan zala sektetan infiltratzen, azkenean sektak... Sekta guzia, ja. Likuriko honen sektat fijetuko nintzen. Bai. Arredotipoen sektetan infiltratzen. Eta zuk uste duzu interneten kasun hori Claro, pasatzen espera, kasu hortan gauze da, sektan barnen don jendia ez dala konstiente dola sektatin. Nik uste, orden ez zuen, bai. Bai. Eta interneten zuk uste duzu olako infiltrazioen kontua egia da internetek ez dizula zure izaera irausten, ez duzula irausten zein zen, baina zuk uste duzu ailegatzen aldela ere puntu bat, gehien bat, igual zu bezalako kanaletan, ez da orain ez zentratu hortan, berriz hasten bazina, ja jendia honentzen igual adigo, Ez da git. Esatu dut, orokorrien iruzurgileak irutzaki jendia dela bastante uste debi dela beste bino inteligentio eta ez die. Orduen... Eta pixo bat sartuz, guaintxa ipatu duzun horrekin ez, zeintzuk ire adibidez kasuak edo ezaugarriak ikusi dituzunak ez, iruzurgileak, astazakil batzuk direla, o kriston kagadak itentuztela, o... Hori gertu zakiten, gehiena mehatxatu zuten, ekin esan zutenak endu zubetena Instagrama, jartu zutena strike. Oizin oso astazakile, bai. Oso zoketie, ze destapatu nobenen, hasi zen mehatxatzen, eta mehatxuekin mehatxatzen zubeten aldiro zenbaki ezberdin batekin, Telegram ezberdin batekin, kontu ezberdin batekin, orduen, kontu bakoitze, egin zen referentzia beraien beste iruzur bati. Orduen, eman zubieten nahi, mapa oso osuat, inkuen iruzur guzienak. Ja, nolabait arrasto, ez haiek arrasto uzten zutela, nolabait beraiek sare guzia ez destapatu baino aukera ematen zizula, ez? Dena ikusteko, eta nolabait... Hori da, eta jartzen zen oso nervioso, eta orduen biltzen zuten, pues te vamos a matar, no sé, eta geritzen zen borratu jartzen zen nervioso, gero biltzen zen beste zerbait, eta... Espera, hemen dok historia honen atzeti, zeti... Ni fanintzen Polizia Nazionalea, eta eman noben datu guzek, eman noben izen da bizena bi iruzurgilenak, eman noben DNI-ek, direkzio fiskala, dena. Policía, ¿cómo has sacado todo esto? Pues bueno, pues porque están dados de alta de autónomos. Al menos son estafadores, pero pagan impuestos. Behi, bueno, polizia zuten ez zebela inberrez ez. Claro, nik bildin utxun biktima guzti eta sanoen denuntzietzeko, gutxinez polizien, pues poliziek ez da bine ez. Azkenian eskatuati indoben arte iguela, indoben mehatxatun eskatuati Katalunian, lorto ekia soinue, atiazan TV3-en, eta mosuek dezitu zen ikia zerbait. Zeti nik ez autu non gero eventuatien mosuati jonzana hor, hori ikertzen, eta esan zuten, egin hau zerbait, zeti esan dugun jefiek atiala TV3-en eta imerkola zerbait. Presio sozialagatik, eta ez. Bai. Hoi ere kontu interesgarria da, ze Tamaion dokumental hortan, agertzen zen nola, nahiz da, bueno, frogak edo denuntziain, poliziak ez zuten deusiten gainera, ja behin harrapatua duzula oainik arazukin ez, hoi zuk nola ikusten duzu pixko batez, ze
alde batetik nik ez dut izautzen, poliziek baduten traba hori, eta ez da kulpa guztiai botatziarren, gehiago da pixko bat nola sistemak badun pausoiek... Da totalmente absurdo. Totalmente absurdo. Ze, claro, bereik indo identifikatu azkenean mozue beraiei, kasu gontan, eta ez da gertatu ez, zeitzen dudekin ez da faiguelak. Bai, ondorioak ez dituzte... Ke ba, zeitzen dudekin ez da faiguelak. Jo, gainera igualak itxere... Bai. Jo, igual dau. Eta hoi ez dago guain, ez dakit judizialki eta estafa berri hauekin legia moldatzen nahi den? Ez dakit ez. Da bastante aspergarri egia esan. Ja. Jo, ze gauza justun uste dut gainera eta maiok erraten zula dokumental hortan salatzen zuna pixko bat zela sisteman arazoiek, ez? Nola baita iteko, detentzio bat iteko. Itzein nahi dut pixko bat kontzeptu nahiko zabaldu batetaz interneten, dela gorrotua do heita, ez dakitzuk inoiz jaso duzun. Bai, gara baita. Ta nola izan da erran nahi? Izan da momentu zehatzetan, o eduki duzun nolabait pertsonalki hater bat, o jarraitzen dizula nolabait zure... Normalien izan da jendik jenara obsesionatu, zurekin. Las de Dios, osea, ni guai azkeneko gunetan ikustet dola tipoat, azkeneko bideotan komentatzen beti hori, jeite ne protonekin dagaten patrozinioan gatik. Behi hori izan da, jende obsesionatu. Behi, ni amaten bastante ongi. Egie da, askotan jende fandala min asko itxa. Osea, zeti askotan jeita ez da izeten insulto tontuat. Nien insulto tontuat igualdak izu. Jeita izeten da, tortzak izu personat, como si fuese neutro, izango bat zamezera zu betiko jarraitzailea, eta zate, pues, ahora no me gusta esto que has hecho, no sé qué, tal. Ja, eta jartzizkizu argumentu bek min itxeko, praktikamente. Bai, nolabait ez dela nik uste nolabait min gehien ikenduna dela pertsonalena, ez zuk aipatu bezala. Bai, baina gero da gezurre, ez da personal da egitez. Ja, normalien jeiterrak debe itzindi asko beraien buru bataz. Zuk uste zu fatnera zu kontra, eta nabe dodera zerbait personala, baina da, zeti beraien buruen temoi bueltak ematen. Nik askotan, olako kasutan, empatizatziagatik ez, haien azaletan jarri, eta nik uste pertsona bat, non hate hori erakusten duen, eiten duen, ongi ez dagoela. Zer, askotan ere ipatu duzun bezala, obsesio bat bihurtzen da, eta nik ez dut denborik egunero, mezu bat idazteko, saiatzen pensatzen, nola iten aldiot mina ez. Eta askotan erraten da ez haterrak direla fan handienak, ez? Eduki guzi ikusten dute, gainean daude ez. Eta zukoi nola eraman izan duzu, eta... Leiko, ongi. Inbergoza oitxo, berrezu prozesu bat oitxutzeko hori, hasten zarien zerotik, ez duzu imaginatzen jo, meni jendien familia zu kontra olain exageradamente. Eta zuk prozesu hori nola inzenun, hasieratik eta orain arte, nola zauda? Nik harrapatu nuen beleixen, hasian ureinen bemomentue, azteko ni, por ejemplo, uritzenen telefonuen instalatu YouTube Studio dela gauzek. Eta orduen, igual esnatzen nintzen, eta lehenengo gauzekien nazan, zabaldu estadistikek, eta da behileitu komentaioek. Orduen diatu nintzen, azteko estadistike biretzia gunio da bugondako ez da oso hona espezialmente, behin batez ere, zu esnatu, eta lehenengo gauzelitzia jendean komentaioek, eta komentaioek izatea onako txarrak eta horren arabera fanbeak izu egune. Osea, esnatzen zata, lehitzezu komentaio bat esatuzula denetatik, jaten jodio el dia. Bai, una... Orduen, denborakin fanitzen pasatzen gehiago komentaio bataz. Ez hartzen nahi serio, ez lehitzen dena, ez du lehitzen komentaio guzienik. Itzaztenen bideo bat, lehitzen dut, lehitzen dut 5 minutu ikusteko dena dola ongi, insegurio horrengatik, igual ditzo dut bideo erdien, nahi beho, beti ikide konprobatu, baina igual dau. Eta gari azta biletzen, apenas. Eta noiz inzeno aldaketa hori ez? Dibidez, YouTube Studio mobiletik entziana, eta... Pues, iate pariaten, Osa, tukostatu egiten iate pariat. Eta gero denborakin,
Hori, faten daiken pixket urrutillo bezala faten de komentarioek pasatzen. Ez dazkazu hain gertu ez zaude hain ez duzu afektatzen haun beste. Hori behi, horrek ez da nahi esan, inorrekin danik inmunie. Ja. Gertatu daiteke, egunen batean, pues, jotia pixket mas de bajón, eta lehitzen duzu komentario bat, eta afektatzen duzu. Bai, hoi da. Behi orokorrien pasatzen harin denbora, lehitzen juzunen komentarioak, oitzezu farra, oitzezu pasatu, eta ez duzu afektatzen. Baina beti joan bediegun noik nun. Bai, hoi da jendiak orokorrian egunan ziarrari iken badizu komentario bat, o zerbait jarraten badizuten momento txar bat inez, desberdin hartzen duzula zure animoan arabera, ez? Claro. Bueno, orokorrien, okerro izen bian, horretik esatea personalki esatuzula un betek zerbait txarra, bai, askoz gehiago afektatu duzu, ze friki betek interneten esan duzuna. Bai. Eta bertzela arazo bat zanen genuen nik uste. Claro. Lo que pasa interneten alduzu bila esan, egun betian altuzule itxun komentario. Eta hor, zuk ze iritzi baduzu ez? Nozbait eztabaida egonda interneten adibidez kontuak nolabait anonimotasun hori galtzeko nanai lotu egotea o zenbaki batera. Ez no, horren alde. Osea, ez daki gustatzen jendien anonimamente insultetzea, pues es lo que hay. Ja. Ez dakiten iluko korrektue jotia olako vigilantzia masibo bat. Osea, esaten juzun gauza guziek jotia denei beti lotuik. Ja, claro. Ta hor, ala ere, zuk badakizu badauden nolabait baliabideak nik uste egongo kirela ez, usuario zehatz bati jarraipen bat nahi balin badiozu o bere aurka joan, erran nahi igual denuntzia bato, egonen kirela aukerak ez, erran nahi emaila jarraituz, non sortu den, hoi tresnak badire hoi jarraitzeko judizialki. Bai, ez? A ber. Ta hacker batek ez? Azteko sortzen ez sare gauzea ez dala inerrexa. Gauzea da zuzenien estatuek ez dakala. Zu jartzen bezu den neile, izango zen zuzenien administratibamente jende jakiteko, baina balin badu denunziat, azteko zu Twitter bat normalen sortzen dezu telefonatekin asoziatuik o korreu batekin. Korreui seguramente do asoziatuik telefonoati o beste korreu bati dana personala. Bai. Orduen, jarraipena egiten aldela ez, pauso. Gerratzen bazurit oso grabi, alko zanei jarraipen hoi. Hori bai, beti joan bedio formak izeteko 100% anonimo, oso inkomoduek, baina nahi dunak lortzen dezu adibidez. Telefonoa, sinbet, oitekue, Espainia da oso zei ez, Espainian sinbuzio famerko dezu datuekin, baina lortzen dezu ez da testaferraten datuek, jozein personen opatzezuna hortik, sortzezu horrekin telefono zenbaki bet, telefono zenbaki horrekin, sortzezu kontu bet Twitterren VPN-atekin eta bakarrik sartzen za hortik, gara, zinekin behar hori insultetzeko zoi. Zinekin behar hori insultetzeko zoi. Gero errateko, que antes molabas y ahora no. Exactamente, ez da gazentzuik. Ne ustez ez da gazentzuik kezkatzia gehi gauzoitez. Hori bai, arazo nun joan daitek ez, nik uste helduek izen berko gala kapaz jasotzeko jeite eta gestionatzeko hori. Bai. Izen berko zan bezala kapaz gestionatzeko emozionalmente gauza fisikuen gertatzeazkizun gauzek, ja gaur egun digitalien, eta batez ere balin bazulana, te toca aprender. Bai. Dezakit iruditzen erantzun izen behanik horri, o soluzio izen behanik obligetzea jende guziai, registratzea denei jakin. Claro, bai. Arazo izango zen aurrekin. Zatik aurrek, itxinde bullying, ciberbullying, beraien artien o lo que sea, altiozu utzi traumatizetuik, alduzu joitu horbeten bizile. Vulnerableagoak direla ez aurrak. Bai, kasu horten dabe zeinek behiretu berko abor. Gurasuek, ez da baimendu berko aurrek jotea Twitterren eta lago gauzetan. Gu aurre ginen ez ginen joten, de hecho. Bueno, 20 nibiltzen ginen. Behezen bat urtekin zan hori. Zuzen badazkazu? Ni 2000koa naiz. 2000koa? Oitala urte.
Orduan zutuentik igual ezin ez auto. Bai, aiatu nintzen, bino 14 urtekin, eta Vale. gehien bat oroitzen ez jokoengatik. Egoten ginela hor, baino... Backyard erotuak. Monsters eta... Bai. Jo. Eta baino bai, eztabaida ona da hoi, ze adinekin ez. Gainera gaur askotan segurtasunan eskusakin ematen zaie mobil bat, eta nola baiteko akzeso hoi, sare sozialek eta internet guztiai. Eta guain iruzurretara pasatuz, bino iruzurrak ja nolabait bai sinpleagoak ez, pila batetan jasaten ditugu iruzurrak banku hontan sartu ez dakize, transferentzia egin beharra duzu, olako mezuak eta deiak ere, askotan igual, ez dakit ze puntu iruzurra izan daiteken, baina bai, konpainia batzun aldetik ez, akoso moduko bat, Ez, normali izaten da iruzurra, Iruzurra. Bai. Ta hoi, pixko bat, hau ja, jendiai zu iruzurren munduan ta asko ibili zarela, pixko bat gomendio batzuko, nola hauek ekidin, zer egin, askotan ere, jende heldua edo adina handikua da vulnerablenaz, fiatzen jire, ez dira inkonsiente ez, zuk, pixko bat zure esperientzia guziakinta, ze ikusten duzu, ze gomendatuko zenun zuk, egiteko. Ni uste importantena auritzea mentalidadiat, oso eskibue, digamos. Etortzeaz giten nahi mezuek, llamadak eta bar, ez no seguro, ez bete zautzen, ja, sospechoso. Ikin duet, zagit, hotxe ikin duet zenbaki betetik ez dutena ezautzen. Bueno, pues balin ba importantia, beliko duet korreo elektronikoa, ofiziala, o lo que sea. Korreo elektronikotik beti da reixo, zeti ikusi ezakezu zein ebiltzen duzun, ikusi ezakezu dominio, konprobatu behar den reala, ez? Telefonos egin daiteke phone spoof indeitzen dana. Hoi zer da? Zui atetzen agizu, duzula hotxeiten, zuaman zenbakie, por ejemplo. Bai, ez da zuama. Bai. Karo, jonzan kasuet oso zaune, guai dela iatiatzuk, izen zan, ez da marrien, hotxein zuen tipuati, esaten, zela sukursala de ez da izan ING, oitekoat, eta tipuek, esan zen izela konprobatu, Google Maapsen biretu zela sukursala, ze zenbaki zakan, eta efektibamente esan zenbaki joi, telefono zenbaki joi. Yeah. Eta esan zobien urgentzia horrekin, kontu bezakala arazoat, zolan peligro, eta inberko zela aldatu beste kontu betia. Orduan biakin zen konprobazioi, eta orduan izen transferentzio, eta hor galdu zen diru, eta galdu zen, uste zela 50.000 euro bekasuen behorruek. Eta, karo, joitzen duzu bizia bastante horrek, ez da gizema durtion zan aurratzen hori hortzeko, eta, karo, kejatzen ziren, esaten zeben, hori dela bankuan kulpe, zeti irabilide beraien zenbakie, ez dakit, ze puntu teño, hori vulnerabilidadeat existitzen dena urte askotatik, eta mundu guziak, bueno, ez mundu guziak ez daki, hori jakin berkoa. Claro. Eta gero kasu hortan debei, zui hotxeiten baduzuge, eta esaten baduzuge, urgentemente aldatu berko ezula, ate berko ezula diru eta bideli beste kontu betia, ze kontuta, ez? Aparte, zu balin bakazu diru bankuben balin baka vulnerabilidadeat, da bankuban ardura. Banku da dozer billetako, ez da bakarrik horre, jakera biltzen deben gu dirue, eman berko dugu, a cambio, servizio bat, dala, zerbitzuoik, odesena, eta zuk kasu hortan adibidez egon mendatuko zen, niri okurritzen zaitena da, sukursalera joan, eta dudado sortzen dizula, eta ez dakizula zenbaki hori da, eta arrarua da, hau, bertara joan, eta han saiatu argitzen, internetez iruzurra sartu balin bat zaituzte, nolabait, aukera balin baduzu fisikoke. Asunto izango zan fatia, eske de hecho, uste, dionduzala goela gutxi beste kasuet, nun fan zan Andres Arbat sukursalia, eta sukursalien zon langilek, launduzon egin transferentzia estafadoriai.
O sea, que nadie está a salvo. Simplemente ezin dago gomendatu. Ez, pues, izetea jakitea ze kasu egiten dien, jotea atento, eta urgentemente norbaitek esatu zuen zu diruen berkola muitu, banku bete noiztik esan bozu urgentemente muitu organizu diru dolako en peligro. Nolabait argi edukitzea. Hori, urgentzioi, de hecho, da erabiltzen da zuk emateko pausuat. Bai. Saltzeko zerbait, debei, etxuzue jarri Lehenago urgentziat, aipatu ez? Da gazu 24 ordu josteko hau. Gero ja ez da zure iber. Urgentzia. Emateko pauso ja, eta iruzurrile egiten debe iguela. Berko zu ja, zeti, mendirratu atea bestela igual, pues, sartu behar hacker bat zu konture. Hoi lehenago aipatu dugu, ez? Ingleseko kurso hoien inguruan ez, 50 plaza bakarrik, eta horrek, urgentzi horrek edo egiten dut orain, edo ja ezin dutein, ez? Egiten dizu nolabait, salto ikia eta botatzen. Ez zola gezki, osea, berez, konzeptu bezala urgentzioi, balin reala, zagit, esatu zut. Bira, dazkat bi bizikleta saltzeko. Bakarri de bi. Dezu josi? Bale, pues da reala. Gauze da, falsifiketzia urgentzioi, ez? Bai. Eta gero, voltatzen iruzurreta, jende jakiteko ja, posibilide asko dela, zu datu guzia ja pues, filtretu diela. Orduen, zu jotxitzen bauzu tipoatek eta tiporre daki zu DNI-e, eta zu izen bizenak, ez da neikue gaur egun hori konfietzeko telefono saizanakin. Ez da neikue. Zetia oso posible ure itzea zu DNI-e. Honek esaten zen hori, ING-ko banku hau jantzenak, osea, iruzurra hau jantzenak, esaten zen, kabun, dios, eskezekin nedatuek. Ja. Claro. Claro, bai, horrek ematen dizula nola behiteko, konfiantza bat, ez? Eta zuk adibidez hortako datuen kontutako filtrazioak eta nolabait iruzurren aurkako segurtasunan dako ze gomendatuko zenuke, gomendio batzuk oso orokorrak, adibidez, ez dakit, kukien inguruan, gauza horiek askotan pasa egiten dugula eta... Ez dakit, nik gomendatuko nien gauzuet, ez da oso tipiko da, ibiltzea kontu, zaitin dezun Instagramen. Sare sozialetan, generalien. Zeti, berez estafat izen bia, iruzurret izen bia efikazo, balin bazkebe datu asko zutez. Ja. Eta, ez dakit, zu sare sozialetan konpartitzen bezu zu biziko datu asko, pues egin daitezke beste iruzur betzuk asko ze espezifiko zuteko. Claro, bai, hartzen aldute informazio gehiago, kontekstualizatu gehiago, ez? Iruzur motat, por ejemplo, eken dana, ez dioten kasu asko honetaz, ez, baina da el falso secuestro. O txikin duzu bila, eta zetu zure endugu sekuestratu... Zure laguna... O zu semiai, normalikin daki txeina amai, endugu sekuestratu zu semiai. Karo, zu sare sozialetan, konpartitu balen behezu, zein dan zu ama, zu semie, zuen launek, izenak, negeto ematen dozula, iruzur giliai, zu inguruko datu pilat, eiteko kreiblio... Lokalizazio bat, ere eskolana. Exactamente. Nun bizi zan, nun dikibiltzen zan, ze eta berretan poteatzen dezun. Jende konpartitu gauz asko, gero izan ditezkela oso interesgarriek, oso arriskutsuek iruzur liaten dako. Iruzur liaten dako. Eta, gaur egun ginaz, iruzur motoi egiten da, de, atia de kasuek, 11 Labs, bueno, 11 Labsekin ez dakit, da ahotsak klonatzeko inteligentzia artifizialen bidez erremintat. Claro. Neiko ona da, orduen imaginetu, dazkibezu datu guziek, zein den zuza gurasuat. Dakibezu alaban izena bizenak, zein den belaunek, nundik ibiltzen dan, esaten duzu egin bela sekuestratu, eta jartzen zuen berai. Eta esaten dago, ama, no seke. Ja. Ja, ez da. Jondu dekazu egoitekuek. Eske, guen, claro, ez du momento bakar batin komentatu, baina adimen artifizialak ez, egiten dula, kristo, merkatu hau jokua aldatu. De todas formas, normalien iruzurrek, ez dizaten hain sofistiketuek, Normalien izaten die, como, no esaten da, pesca de arrastre. Bai. Pila batetan probatu, baten batek ikan du, ez? Bai, esaten duzu, zea holko emango zion jendeai. Bira esan bezutean esperientzian gatik, dau jendie, ez dobela balio aholkubek.
Goela gutxi itzenen Instagrametik jarraitza jatekin, eta esaten zuten, dile a mi padre que se ha metido una estafa y creo que es una estafa, ayúdame. Eta esan, vale, ¿qué pasa? Explikatu zuten, zan estafa típica de inversiones, eta son, pues sí, es una estafa. Eta esaten zuten, ya, pero no quiere salir. Ja. Orduen jarritzen berakin audioekin hitzeiten, eta nik esplikatu non, eta esan zuten, vale, gracias, pues ya ha salido. Baina gero bilizuten beste audioat, justifiketzen guaniken estafa, ya, pero es que como hablaban así tal, y como no parecía que quisieran tal, do jendie esaten dozula, 5 aldiz. Hori da, iruzurbet, Gainera, Baina frogekin guaniken- ta. Bai, ez dakit igual askotan gure ilusioekin jokatzen duten, gure esperantzekin, ez? Eta ongi harrapatzen gaituztela, ez? Hoi izan entzen, jo. Pues bueno, kontuz, ibiltzia jendia, eta pixko bat bertzela behiretzia ze kasuk izaten dien do. batez ere hori ezautzia ze kasu dien. Zete hola identifiketzen bezu, ja bakizu. Adibidez, SMS-iena, Bai, nik uste hori jende asko daki da, bitu zubenen korreosek, tienes un paquete en aduanas. No has pedido ningún paquete, pero bueno, tienes que pagar 1, pico. Nei Inoiz ezein olakoa klik. aietu ziten izan zen, gainera nire kontaktutan ez dakit nola sartua, eta lehengusina baten izena jarri, gainera nik lehengusina dela jakiteko ez dut izen sinplia, badut letra gehiokin, no? Ta tal cual, hola taranon hostia, hoi da, nire kontaktuan izena, ez ja, informazioa ez, bueno, badakit, hau dela zure lehengusina, ja kontaktuetan. Behi, be momentuen jondu zan, ez da izan iruzurra zan virus moduka pasen zala WhatsAppetik eta hartzen zen aksesue kontaktu behi. Eta gero, bieltzen zon, debei kontaktu guziei virus eta fan pasatzen, ez dakit, ez ezan exactamente. Ez dakit, pasaziten behin, eta gero ja gehiago ez, Bino, kuriosua da, bai. Eta orain, zure bertze kanala, bueno, ez bakarrik YouTubeko kanala baita foro moduko bat, ez? Foro clickbait, nola sortu zenuen, nola foro hau eta komunitate hau, ez? Eta zelbururekin. Bai, nahi asko gustatzen egiten foroen sistema. Beti bilitzen naiz forotan, forobetan eta hola, batez ere emprendimento digitaleko foruek eta bar. Irutzakit ikasi daitekela asko, joten horropatzezu jendie espezializatu gauzetan, galdetzen dezu, jendek erantzuten dizu, jenda elkarbanatu azkazun ezagutzek, ez? Eta horregatik irutzak egiten oso idea interesantia sortzea foruat, YouTuberrendako, batez ere pixke pesatzen, ze askotan, adibidez, miniatura bakizuela oso importantiak ikusteko bideoek. Karo, askotan ez zakau zein galdetu, zer utzak izun miniatura hau. Aldo galdetu lau nahi eta hola, baina igozan interesante, galdetzea beste sortzaile atzui. Bai. Eta horregatik sortu nen. Eta erabiltzen da bastante alde hortatik, jende asko elkarronatzen dago beran miniatura eta galdetzen dago. Ia zer utzak izu eta jende izan da, oso gezki, oso ongi. Eske kontzeptu oso interesgarri dituziten, ni nago newsletterai suskribitua eta nik gehien bat jasotzen duten emailak, kasu hontan, eta igotzen dituzun bideoak, ikusten ditut, eduki hori, gero foruan berezen ez sartzen ze egiarran enaiz inoiz forotan ibili eta gehien bat urruntasun horregatik, baina oso interesgarri dituziten, ze askotan gauza hauekin ez duzu erreferenteak badituzu, baina oso urrun. Eta nola hurbiltasun hori, eta gero baita jende asko elkarrekin, informazioa eta esperientzia hartu eman hortan, gauza oso interesgarri dituziten. Eta zuk noiz ikusi zenuen, nola okurritu zizun hoiikia, ez? Ze nahi iduitzen zaide gauza alde batetik ere agitz esku zabala. Zezuk, ez da ere zure kompetentzia, baina jende askok ez du nolabait bere denbora hori hortan ematen. YouTuberretaz da haina izan. Ja, gero, esku zabala behiz, partea doainik, behien ide behik jendet lana diversifikatzeko modu betez, bezala. Forue
ez lortu den monetizatzea, zeti forua monetizatzea oso zeie da. Alkonekin jarri nun zidue, baina ez den asko ireziko horrekin. Eta baina ez molestatuko non jendiai. Karo, ez da ere ez pensatu nizela hemen, hain izela oparitzen dena doainik, ez? Guai gina esateat, lehena jarnen, newsletterra jarren premium. Zan newsletter bat nun, akazu foro doainik, baina gero nik idezten dena astero, enberko zan ordaindu. Hori gero kendunez, ez ezagiten gustatzen faktura sistema, guaeteet kursua de pago, por supuesto edukien nik batetela doainik, YouTubeen, por ejemplo, jende gustatzen asko, behit jendet diversifiketzeko profesional bezala dakatena, eta eldoagito oso ongi, de hecho, haidu eskatzen jende askok ikia mentoriak. Eta enpresa hundiek, eta ez detun hartu goiniken, baina seguraski eldon urtien hasiko naiz. Ez que ikusi nun, eta, karo, alde batetik, nahi iduitzen zait, eta baita kurtsoan inguruan, zanik kurtsori erosi nun, eta... Oso ongi. Aber, aplikatzen aldugu. Eta kontua da, nola baiteko niri pasatu izan zait beti ez, aurreko udan adibidez egon nintzen pila bat denbora saiatzen informatzen sare sozialen inguruan, eta ikusten itun pila bat, ez iruzurra, baino kea saltzen zizutena. Eta niretzat oso zaila izan da, nolabait baliagarria den eduki hori, eta kea nolabait desberdintzia. Eta justu harrapatu nun zure forua ez, eta hor bai ikusten nula, hor jendeak eta aportatzen zuela, eta jendea baita kontentzagola edo eskainitako edukiak. Da pixka desesperantia, ez? Ni guaiz nola sektori hortan jakusten jendeai edukile sortzen, ikusten da ezin dien referentiak, eta konstantemente dediketzen dira esaten duzuna jakustia, ekin debe amarretik bat bitilo bat, kompartir. Irezen debe 3.000 euro, konpartitzen debe irezen debela 3.000 euro. Eta ze gertatzen da jendeakin? Jende josten da hori. Jende nahi da hori. Nik esaten baduzut bideo dala zeio, fanarko zara ikesten pixkenaka bilidediak, jendek ez da nahi hori. Jende nahi da hoik esaten dobena. Nino hemen, puntu gontan, dela praktikamente zero, nun ez dakaten kanala, o dakat igual kanal bat sortu, baina ez dazka bizita asko, ez da monetizetuik, eta ez zuzode puntu gontan. Nun, ja izan irezten, 3.000 euro. Jende ezen edau josi. Prometitzen do nahi, transformazioi. Eta hori da jende neena. Igual dau... Ikasketa prozesu hori ez. Eta igual dau, saltzen dena danona, o txarra, ez, simplemente jende josten dago hori. Eta, orduan, doki asko, esaten duzu. Ja, doki asko. Bedo, jende asko nahi dena josiki hoi. Bai. Hori da ni guai ikusetela, nik ateatena da behi ne proiektu, guai ikuset beste aldetik, eta esan edo, ostia, eske jende idazkatzen hori. Ja, nola baiteko eskaria baita badagola, ez, claro. Eduki hortakoa. Ta zuk, adibidez kursuan taipatzen zenun, justun kontra hori, ofertan, erran eduzuk, eskaintzen zenuna, etzela, ez dakit esaldi zehatz batin, kursu honekin, etzara izan bar, errubius bat, kurtsau intagero. Claro. Ez duzu lortu bar, zure, ez dizut, baiestatzen o prometitzen, milioi bateko bideoa lortuko duzula. Karo, zen nide behateeten kursu debe izan da bideratuik ideztia gidoiak. Ezin duzu, zer nik usteet ikesberkola YouTubeen pixkenaka, pauso. Ikesberko zu iken gidoiak, ikesberko zu editetzen bideoek, ikesberko zu debei lokutetzen, por ejemplo, ez jartzen mikrofonu eta lehitzen gidon bat abo txinteresgarri betekin. Eta da bide luzia. Lo que pasa jende dela kursu bat, eta hori transformazioa ipatzen 1 euro, pim-pam. Bai, ate batetik sartutate eta ja izan dena. Horregatik nik ez de prometitzen, ez? Ni simplemente esatuzut, niak uste duzut idezten gidoiak. Gero, izen bezan kapaz horrekin triunfuetzeko, ez? Hori dozu esku. Gauza unitz kirela tartian ere, ez? Claro. Eta zuk, zure prozesu zian guain arte,
nola eman duzu hori? Nola joan zara ikasten, ze baliabidetatik, pues, pixko bat ikasten? Ni batez erik esne asko masterrien. Nik esnen masterra zan idezteko seriek eta pelikulek. Orduen, YouTubeen denborakin, fan izan da apliketzen ikesnena, eta hortik sortzen teoriat o praktikat, apliketuik YouTubea. Eta nire utzakit asko zerreixo idezteagia YouTubeako ze pelikuletako eta barro, bueno. Karo, bai, joan zarela nolabait ikasitako hori moldatzen zure edukira. Hori da. Eta probatzen, pentsatzen dut, baita, ez? Probe error dena. Eta gero baita justo dola gutxi igo zenun histori batez, zure lagun batena, jartzen zula voy a lograr vivir de mi pasión. No, ez? Ta nik gai hori nahi dut pixkot landu ze hemen askotan saltzen da, ez? Esfortzuakin eta konstantziakin lortzen duzula zure proiektua. Eta ez balin baduzu lortzen da, ordu nahiko ez dituzulakoz sartu, eta pixko bat nolabait ze ke kantidadia saltzen duten, posible dela arazorik gabe hoi lortzia. A ber, nik hor dakaten pensamendue, ez da ez estromateko ez bestia. Esa ez una zuk itziezu esfortzu bataz, eta sartzena orduek. Oso garrantzitsu sartzea esfortzuek eta orduek, baina horrek ez oso garantizatzen ez. Behin horrek ez da nahi esan dala suertia. Da, sartzea esfortzuek eta orduek, direkzio korrektuen, eta hori askotan ez dakiuna, zein da direkzioa. Nik adibidez begaraien hasi nintzenien eken bideoek esan duzutena narratibai buruz eta bar, nik lantzen ditun asko, eta horrek ikusten batu bideoik ikusko hau, da gebela ordu asko atzetik. Baina gero be momentuen ikusnen norabidea zein zan. Ikusnen nun zon demanda, eta ikusnen identifiketu nenen demandoi, hor sartu nituen orduek eta esfortzuek egin zeben askoz, fanzan goraka beleixen. Askotan jendiek egin dau esfortzu asko, eta sartzen txu ordu asko, behi ez da opatu guaniken nundik famerkoan. Abia puntu hori edo, ez? Bidea. Norabide, o debe askotan da ulertzea askotan psikologia pixket ikuslien, nekasuen ikusliek izatenet ikuslietaz, behi izin daiteke debei klientetaz, orokorren jendiek ze bierden, ze eskatzen den jendiek. Askotan sartzen dugu orduek proiektuten, eta proiektu goik ez da betokile merkatuen. Claro. Bai, ze adibidez guain zuri imitatzen dizun batek, sortzen badu kanala, ez? Ja badu nolabaiteko originala, eta orain beste bat. Agitzon giten aldula, baina... Ez, kontrakoe. Hori iten balin bau, jado konprobatuik dola demanda bideoina. Orduen, eiten bau, baina eiten bau ongi, segurazki uriko txu bizitek. Bino, nik erran nahi nuna zela gehiago askotan ideia batekin joaten garela oso nolabait geldo edo oso solido ez garela moldatzen hortara, pixo bat merkatu ikusita, ez? Da askotan nik uste klabe izan entzela nolabait moldatzea, bazuk erranduzuna, demandai... Claro, YouTubeen batez ere jende asko, eta nik foruen, por ejemplo, foruek laundu dut asko ikusteko zinden jendean arazo principalak eta arazo bat oso garrantzitsu oso nausia da norbet jasten dela YouTubeen proiektu betekin enamoratuik konzeptu betetaz o ideatetaz. Eta esan dago, ez diun egin bideo, nire etain bideo klase hau. Eta sartu etxut ordu pila etxen bideo klase hau. Eta da hori, esfortzu, sartu nahi zuzen ordu guztiak, sartu nahi zuen esfortzu guztiak, ez da zure ordu ber. Eta ikusten dugu, fatnakiola bideo bat diferente ongi, eta zen nik ez den fan hortiz, eta izango zan, como, hacer esto por visitas es venderse. Bai. Hostia, un poco de flexibilidad. Bai, claro. Nezu jendiak ikustia zui, porque sí. Aizalako ekin hau, eta dalako nezuna hain. O nezu zuk sortu zerbait, ikusten zenen jendiak, jendean dako. Hori askotan jendei gerratzen agion, adebiak ikuspegi puristoi, da. Yo soy puro porque hago este contenido. Ya, lo que yo quiero hacer. Hostia.
batzuzu bizitak aldatu mentalidadez. Claro, bai, eta zuk hoi izan da ikusi duzun arazo nausitakoa foruan. Esagunek behietz guai ezakitu gurritzen, de asko, de asko. Gero, bade beste arazoatzuk, debei dala etxuzun akorte askotan, dala gehiago komunikazioak inzeriko esia dakana. Kamara aurren jarri hitzeiten, eta falta gizunien naturalide doi, nik ez dure inoiz, baina guai, denborakin, eketen lokutetu adibidez, da jartzen eten tonazio modukoat, eta ekin ez guztetu, ez? Bai, claro. Horrek ikin dauk orte. Ze azkenia zuiz bakizu gustetzen, nola itzikin den personatek ez dezu haitu berra 10 minutos. Ez. A no ser, da gala zerbait oso importante kontatzeko. Bai, kompensatzen dula bertze gauza batek. Eta hori da bestara zuat. Jende askok ez daka ez esateko. Hori da oso, do jendie, esan dela, bezengatik, nik sartzen jutu ordu pilet editatzen. Itzekin da bastante ongi. Eta hain izitzen edukibet, dala oso antzeko bestia dena. Ez aia aportatzen ez berria. Egitez, ez da gazu ez kontatzeko, orduen hori zen da arazue. Nik hori suplitzen dut adibidez, ne dokumentalekin, leitzen asko. Leitzen liburuek, dokumentatzen elkopon, orduen nik sortzen duzut, ez da nidazkatela gozek esateko, do beste jende pilati etzien honi buruz, eta nik hartzen duzu zui. Orduen, ni hasiko banitzen, ni jarko banitzen hola podcast batien hitzeiten, ni bakarrik, a no ser gitzeketela te montas, da lan etema, YouTube, ez den uriko ez esateko, zare, eta ez ingonek espero jendiek dediketzia denbora nahi. Bai, niri, bira, proiektu hau iterako justun, nik ikusten hon, eta nik nire papera programa kanal hontan da, nola bai diendiek hartze edukia orokorrian sortziere, bino nik uste niri edukia, gonbidatuak zuek ematen nauzuela, ze Claro. nik egiten duten aportazioa da, igual, anekdotan bat, pasa zaitela zer ikusia duna do. Aportazio oso txikiak. Baina, kasu honetan nire edukia dago, bertze... Hola die podcastak. Bai. Kendu igu de Wild Project, dara al revés. Eduki emat no Jordi Wildek. Bai, eta eske, karo, jende askok ez, Twitchen ere pasada, nik uste, guain influenzerra eduki sortzailea da futbolari berria, ez, aur utziek hori izan nahi dutela, eta karo, horrek ere... Ez da biretzen futbolari bezala, bueno. Baina, karo, hor ere askotan kontziente izan barko zara ez nola baitzuk eskaintzen alduzuna, edo zure gaitasuna hobetzeko eta zerbait berria eskaintzeko, ez? Karo. Jakin limiteak, ni adibidez askotan sartzen ez gauza teknikotan eta jartzet beleixe muga. Baki teknikamente ezin izera sartu gehiago, orduen sartzen dut, segun liburu honen autorie, hau da hola. Nik ez dakit, ez nahiz ingeniero, digamos. Bai, zure hitzetan jarri bertze batzun hitzak, no? O zita jarri zuzenien, ez? Hau esan dau biak. Bai. Ez dakit, ezin sartu aurrero. Bai, karo, zure mugak argi eduki eta horren arabera moldatu, ez? Eta gero nola izan da pixko bat zure esperientzia, ze aipatu zenun, zuk sortu zenula kanala, pixko bat eskaparate moduan edo kurrikulum moduan, ez? Eta gero salto hoi, ez ontaz bizitzera igual, orokorrian baino, dirua... Izen zan, hasi nintzen zuzenien, Bai, zuria gainera izan zen, karo, errandu zulenago hilabete... Inzan viralizetu eta uste hirugarren hilatien, egin berriz nintzen ja autonomo zuzenien eta jazta. Eta hor, zuk nola bizi izan zenun hori, ez? Nik pensatzen dut kanala sortu eta bideoak inezkero gustu gehiago hartuko zeniola, eta igual proiektu kutxun haua zela, eta ez igual eskaparate moduko bat. Eskin ez gobatzen oso ongi... Simplemente gertatu zen gauzekola eta jazta. Gare jortan ningon ematen itxun arte marzialetago klasiek, nebei? Eta esan zueten asesorian, eta etxen eta esaten zueten. Zu ez utzi lana, mantendu biek ingo duzu autonomo, osain berko zen autonomo behi bitartean seitu besteak, nola kasu, dizan ez, nila esan dut utzi betela, ni famena izan dena.
Denakin. Eta erabaki hori zeba eta nola hartu. Zerati azkenia, bakit ez dela aholku hobena amateko jendeai, ez? Da ireztezuen diru pixkat interneten fatia saiatzea biztzen hortaz. Behin ekasuen, eta gozakan logika, zetin ikesnen hori precisamente, ikesnen ikusentzun, ikesnen gideo egintza, zan, eta ikenen ongi, orduen, nik ikusen logiko eta altzen atea gezki, baina, bueno, berko nintzen saiatu. Claro, bai, igual bertze kasu batzutan ez dela natural ematen, baina zuri... Izen etxeke beste kasue, por ejemplo, gaztiatek itzetzen dela gameplay bet Fortnitea o lo que sea, eta jakio viralizetu, eta esan da, posin benaiz youtuber, eta utzi dena izeteko utzi bitut ikasketak izteko youtuber, horrek ez daga sentido, vale? Osea, ez pensatzeko hori jendiek. Behi, nekasuen ikusen bastante zerbait, bastante logikoa. Nik uste horre, gainera ipatu duzunakin jendeak nahazten dula nola baiteko viralizazio hori, eta diru sarrera konstante horiek, ez? Ze nik ulertzen aldut, ikusten badituzu, igual zuk inzenun modu batin, igual aseixigo batin, 4-6 jaute zerraten duzula, ostras. Hemen, hainez kubritzen, pixka bat bizitzeko, ez? Eta orduan txein, bino ez, garo, viralizatzen zait TikTok bat, eta, karo. Viralizatzen bagizu TikTok bat, sobre todo, TikTokekin gauza gutxi, baina bideo bato, karo. Hor ere, arriskua dagoela jendiak ere, ilusiozta hartzen dulakoz, eta, ez? Hori zaten, gaur egundo jende oso famatu indala TikToken, eta ez zena irezten xoxik. Bai, nik adibidez flipatu inun, TikToken eta euskaraz edukia sortzen duten batzuk, eta zenbaki milakaik visualizazio, eta nik enitula izagutzen, eta nik gehien bat euskaraz sortzen dutenekin, saiatu nez beti pixkota dioten, ikusteko zeiten duten, nola modatzen jiren, eta gero, sare sozialekin lan eginta, telebistako programa batian, guk mugitzen ditugun datu guziekin, hori ikusten duzu, nahiz eta hoi mugitu, ez dula zertan arranbiar, nola baiteko sostengu ekonomiko bat ematen aldizunik. Eta guain pixko bat influencer kontuekin eta sartuz, ez? Nik uste batzutan, eta baita salbuespen, baina batzuk kirela influencerrak apez berriak, ez? Kristautasunan apez berriak, influencerrak. Eta nahi oso arriskutsu iruditzen zait alde batetik. Apeza ze zentzuten? Apeza zentzutan, influentzia, ez? Erabakiak hartzeko. Ez ez osan egala kristianoak. Ez ez osan egala kristianoak. Ez, zentzortan ez. Debei. Bai, osea, do bastante modan baixe bertan erligioe beixe bueltatzea. Filosofia moto, ez? Bai, influencer askon artean. Pues ez, zen gehien bat, nola baitez, apezak bere garaian izan zuen gaitasun hori jendia alde batetik bertzera muitzeko, guain influenzerrak dutela. Zu, galdetu nahi dizuten biziko gauzazu, influenzerra sentitzen zaren. Ez, arrazoi beten gati oso konkretu, nire bidiotan, ene saiatzen jendian ideak izaten bat obeste. Justo guai, hain izlanien, baizu gertatuan estatu batuten hilde bila, zeu bat. Zeo bat? Gai. Ez. Da estatu batuetako aseguradora pribatuik haundinan zeue, bando irutiro. Bai, tipo... Bai, enteratu nintzen berriaz, bai. Pues, nian itzenien investigatzen bideo hortako, jo ikustenet, horren atzetzide bidela idea politiko asko. Ez, kasu hortan idun zen Obamacare, dala beraien sistema, aseguradaren sisteman indizebien regulazioa, dintzen Obama, eta ikustenen hor nola don trifulkat, politiko, bandotena eta bestiana, eta nintzen investigatzen izaten, garo, ni bideo batean, ene saiatu zui jartzen bandu baten obestian. Ni interesatzak izatea, kontatzi historia aldan interesantiena. Zeti nintzen gido hilaria, eta horian elana. Beie, aparte de nize cojones dakit, estatu batutako politikan zinedakan arrazoi eta zinek ez orduen, ni saitzen naiz investigatzen, beie saitzen zen baten modu betez neutroe, obintzet modu betez
nik ez dakatela inungo bierrik zui esateko, zu ze pensatu berko zuen ontas honetaz. Zuk interesik ez duzula horrez, Ez da bat alde interesik. batera o bertzera sartzeko. Orduen kasu hortan, ene sentitzen oso influenziarra sentidu hortan, igual bideon bat izen da pixket politikoin dena. Baina nik pensatzen dena, ez dagatela intenzioi jendea iteko pensatzea modu bete bestia. Adibidez, nik gehien bat pensatzen nuna zen, nik, jarraitio zaitut, eta niretzat zara, erreferente edo youtuber bat gustatzen zaitena. Ta kontua da, adibidez, gidoian kursuakin, nik uste bertze edozeinek atera balin bazun, ez dakit nik hartu izanen hon. Hainez pixo bat influentzia horretaz. Ez nolabait, jendeak oso komila artean hurbil edukitzen dizu, eta orduan zuk zerbait eskaintzerakoan edo zer agina duzun hortan. Karo, kasu hortan, Karo, horrengatik patzen digu enpresa de behitiko promoek. Karo. Orduan modu betez influenzerrai. Depende nola nahi zuen ulertu influenzerritza. Zen oso orokorra erran edo izaten alde hortatik, o baita bertze batetik, non zuk publizitatzen duzuna, do nolabait, jendeak hoi... Hori igual horrak azer ikusi gehiago de zu sortzezun irudiakin zu bataz. Eta zu irudiek sortzezu askotan de esaten ez gauza pilati. Zu, egin YouTubera etorrezkizu oferta pilat, enpresena eta batzu oso txungue, batzu kakat, batzuk ez debe aportatzen ez zu jarraitza. Ez usatezunen denai ez, eta bakarrik hartzizunen gauzonak, ematuzu puntu egero. Igual irez asiran diru gutxi jo, de punto gehiago. Eta zuk hori nola bizi izan duzu? Edo argi eduki duzu hasieratik hoi? Hasieran akan super argi, irezen hasieran diru gutxi jo, eta importzak egiten guainekin gutxi jo diru, eta esaten hon, ni 1.000 euro, 1.000 jarraitzaile urei arte ez nitu nahin promoek. Gaur egundo jende, foruen do jende pilat, azkana 20.000 jarraitzaile, eta nebela ina promoek, eta, nire denen hartu pazientziakin ez egiteko jozen gauz. Eta gero denborakin, esan berko agile, claro, giosta diru gehiore zezun, oferta de bideo hobiek, y como que el diablo te tenta mucho más. Claro, belarriera gehiago egiten dizula, kilika jentizkizula, normala da ere, eta nik uste ere... de todas formas, esan berkoet, ni nola oso arro intuten promuetas, eta no oso arro, por ejemplo, protonekin, proton da ziberseguridade megin don, etako respetatu dentarikoat, eta hori hortuet, esaten ez beste guziei, eta beste nartien de kaka asko. Ja. Eta hori, hasieratik erranduzu argi izten nula hori, baina nola izan da... Hasieran kontu da, nik irezen dela diru gutxi iso, soldata txiki bet, eta orduen, indigoan kontento. Egin ikun bideoek, ez egiten importa dirube asko, tenoi guztiak ego ireztea dirube. Baina gero, pasatzen da zerri buruen, ireztezunen diru gehiago, negezu gehiago. Ja. Eta importakizu gehiago, orde, eta da kontraindikatibua, o kontraintuitibua. Behin, zut normali pesatzezu, dakazunen diru gutxi, zala kapaz etxeko gauza gehiago irezteko diru gehiago. Behin, nik ureten esperientzia gati da, alrebez. Zuk ireztezunen diru gehiago, za kapaz, sartzeko, ordu gehiago guainiken lan itxeko. Ja. Itxeko lan batzuk dazkizuna gustetzen. O jateko prinsipio batzuk. Guainiken ez urako gehiago. Normalien dena fatna alrebez. Claro, askotan uste dugu diruak ematen digula askatasun hoi, gauza gehiago itxeko edo gure modura, baina gero ere nolabaiteko diru nahi horrek esklabizatzen gaitula bertzala batetik. Ez dago ematen askatasune. Eta zuk hori nola gestionatzen duzu? Pues por temporadas beti bueltatzen idea jepita. Ikuseten jain izela obsesionatzen diruakin, pues egin edo, lasai. Eta adibidez, zure nik ez dakit ez dut izautzen, hau agitz kanpotik erraten dut, baina pensatzen dut zuk nola baiteko minimo batzuk betetzen dituzula, ez?
eta etzela berdina izanen minimo oiketara ailegatzen ez bazina. Zuk bizitzeko balin baduzu, ba igual kontrolatzen alduzu gehiago, nolabait ambizio hori. Baino ez dakit. Ez, al revés. Abai, A ber. Osea, ja pasatzen zunien bastante dagazula bizitzeko, orduen ekin da fuertean bizioa. Orduen ekin duzu eikia ez dakit nola esan. Claro, bai. Nahi tan bizio gehiago baduzu, eta orduan hori kontrolatzeko ekin da bola, zailagoa ekin da pilota, eta ekin da hundio. Elur bola, ez? Hori da. Claro. Orduan hori... Jo, eske kontrolatzeko zaila, gainera baita, segun ze, ez dakit, konsumitzeko ohiturak badituzun edo, ez? Ni bizi naiz oso estoikamente. Osea, dakat oso... Ez da gastondik. Ni bizi naiz irezkoanen bezala 2.000 euro beti, igual dauzen bat irezten deten. Osea, igual dakit iatia fatia superongi supergezki, dakat ne soldata eta jazta. Horrekin bizi naiz. Claro, horrek eman du debila saitasun. Normalen jende bikinen arazue. Eta ez youtuberren artean, jende pesatuko hau, izela youtuberretaz, pues ireztezula, pues gehiago jendiek pasatzen ari irezetik 1.800 euro, 2.000 euroko soldata ekin dobela lanien itzo soldata, ekin dago iguala, pues kotxe, izen berkoa kotxe berrie, o kotxe da pixki gaztillo, beti proporzioan faten zaitzotzen. Jarberren limite esan, ni gaztatu eta hau punto. Eta zukoi betidanik izan duzu kontzientzia hoi diruan kontu, edo joan zara ikasten? Faneiz ikasten asko, baina inoiz izan una bala perdida, sentidu hortan. Claro, hoi suertia da, eta ze, bueno, mundu hontan bizio honitz baitire, edo kapritxo honitz, eta hoi kontrolatzia... Igual guainik anateatzen segun agartzen izerrien egun beten Porsche batekin, eta... Gainera zu bromo egiten zenun Porschana eta gugina, ez? Claro, eske kotxen adibide hori oso ona da, ze... Hoi ikusten dugu askotan kaletik, ez? Bai. Finanziatzea kotxeat, me cago en Dios. Bemugiat ezin dezuna patu. Eta jaz, patzia, gero konsumitzen duna, Bai. jatez ematia kotxiai. Eta gero, pixko bat solastuz ez, zuk adibidez, jendiak ulertzeko ez, nola ikire zure diruz, harrerak, aipatutu ikustaldiak, eta gero promoak. Orokorrien, netako gehiena da AdSense, eta urten izan da oso urte ona promoekin, eta izango zen 50-50, promok eta AdSense. AdSense zer da, YouTubek berak ezartzen ditun... Iragarki posta publizitarioak. Promo edien nik egin jutenak, pues, maten dobet, ni saltzen dut enpresati, minutu terdiko espazioat nahi bidioen. Hori da. Horre promozionatzen be produktu egin dube patu, guai dakate horrekin dagate urteko kontratu bet, eldola oso ongi. Urtekoa, horrek lasaitasun ematen du, pensatzen du. Bai. Eta hori AdSense, eta guai, atetera kursue, karo, kursue ez dira izan beste hiru. Bueno, extra Navidad. Eta adibidez, zuk pentsatzen dut, negoziatzen duzula enpresekin, zure prezioa, eta hori pentsatzen dut denborakin joaten zarela zure edukia eta zure tarte horri balore ematen, baina hasieran nola gestionatzen zenun hori. Adibidez niri, noizbait tokatu zait, ikusentzunezko bideo txiki bat egitea edo, eta eskatzen haute, zenbat nahi duzu do. Eta eskeda gauza bat, ikaragarri nahasten ditena, ez dakit. Kontu da, ornatzen dola dena misterioa, zeti, enpresei, ez dakigu komeni jende jaikiatzen kobratzen diaun. Zeti, imaginatu nik esatetela hemen, kobratzen dela 1.000 euro, ez da kobratzen 1.000 euro, kobratzen gehiago, beha imaginatu esaten 1.000 euro. Orduan bir familiz negoziatzea zukin, eta esaten duzu, pues nekut, 1.000. Beha, zu bakizo, nien izela kobratzen 1.000. Orduan zu bakazu bazoi negoziatzeko nekin jeisteko. Horregatik ez diago esaten. Eta enpresak ez dara ez dira esaten. Zete, ni bakit enpresoi edala patzen beste honi 20.000, nik esan behar nekutela 30.000. Negoziatzeko eta jatzeko 20.000.
Claro, Orduan, dena da gerra psikologikoat claro, negoziatzeko. Eta zuko nola eramaten duzu, gerra psikologiko edo... Ni gustatzen dakit. Bai. Ni gustatzen dakit bastante, ez dakit gustatzen uritzea gente, ureinen kontratata agentziatekin, behi ematen zuzkueten ofertak, ez ziren ainonak. Osa, nik aldekun lortu nekabuz hobiek. Bai, hoi epatu zenun bideo batian, ez foro clickbaiten. Ni dakaten bentaja hor, da jetela bideo bat hobi jatean. Eta balien bakaia kontratu anual batekin, bigarna bideoi, dakat eskaseza reala. Zutortzen bazanei prezio batekin, eta zaki gustatzen, zatut, pues ez dut eman behar. Etortzeko bestiat. Zeti bakarrazkat bi bideo. Normalen nik enpresai esaten duet, ingo nekezukin, behi ez dakat bideoik. Orduan hori adebi bazat, matuzuna negoziatzeko. Negoiz batean bideo batean, batu berko zu bestione baino gehiago, o ez zatia ber. Claro. Jo. Eta hori nola joan zara ikasten? Promoak eginez? Esperientzia, ikusten beste autonomo askokin hasten dena, pasatzen dakio mundu guztiai, sektore guztiten. Autonomoek hasien ez dakibie jartzen prezio, ematen dobe gauze jartzea, nien editori eta hola gehietan, itotzen dobe eskoldatanik, bereiek ez zebe negoziatzen. Eta denborakin, hori, hasi nintzen, janen lehenengo estafat ez, inen promoat oso gezki patuik eta hola, bideoen porkulo hartzea agentiai, hor zuen agentiati, eta gero, bidiltzen nik horreuek eta hitzekin enpresekin. Eta zuk nola jarri diozu balore hoi? Ez, zegoain pensatzen dut, karo, orain lordrau kontua da, milioi baino gehioko kontu bat, eta orain pensatzen dut badula bere katxea, baino haunditzen joaten zinenean, ez? Ja, eske ez nakan ez da, zu pensatu berko zu, dela variable asko adibidez. Zu balin begazu relazio bat enpresatekin luziako, igual komuniak izu patzea gutxio. Gutxio, baino... Beiztea luziako. Bai, karo. Orduen, nik ikusena zan, eske karo, ni urritut relazio luziako bastante. Orduan nintzen enpresatekin prezio batien zola bastante ongi. Eta gero, fanitzen itzotzen. Pixket, nola esan, tanteatzen. Esaten enpresan nipo, gehiago. Eta ber, ze honartzen da, bien ze ez. Eta ratu zema tanteatzen. Claro, eta hor polliki ez, eta horrekin ere gero ja esperientzia bestetan aplikatzen. O bapatin eskatu bati astakei bet, eta aldi beten bati eskatu non bati astakei bet, eta ikusen eskaini zuten, ez zuten, ostia, bale. Jo. Osea, onutzen joan lehi zaiatu, berez. Bai, kontua... Igual zu guztezu zola limitetu galdezula eskatu hau, eskatzen duzu egun beten hau, eta esetzu, emate duzu hau, eta esetzu, ostia. Igual bai arte... Dela pixko bat, ari bat, nolabait estiratzia, ez? Erraten duzula, estirat hor jokoa dela, ari estiratzia puskatu gabe. Eta batez ere, uri berkozuna da, AdSense fuertiat. Horren nahi esan uri berkozula bizitek, uri berkozula egitezko komunidadiat. Orduen, promuekin ez daude hain... Osa, dependitzen bezu promueta ez da puta da, zet igual iateaten ez diateatzen, eta ez da gazu soldata. En cambio, dependitzen bezu AdSensetaz, beti altu zuen bideo, gehiago. Claro. Eta hoi adibidez, nik beti planteatu izan dut, proiektu hasi nintzenetik, eta kuriosidadia ematen zitelako zere, baina euskaraz adibidez, karo, hori oso zaila da. Euskia zein berkoana, nik ustet, izen berko zan, jende ipatzen. Osa, nik uste dala modu bakarret jego euskiaz. Jende ipatzen, edukian gatik. Arpidetza modukoat, eta patzeko. Arpidetza bidez. Zu, por ejemplo, zinakan idea itxego Patreon, honekin. Bai. Patreon ezen baina baten nau. Egunuko amarro. Bai. Baza txarra. Nei Patreon ezak igustetzen, zeti, da ideat, Patreon da, como te apoyo. No pago por el contenido, bai, te apoyo. Hori ezak igustetzen. Nola bait, ez da egin nola erran, ez da zure lanagatik ordaintzen dut, da ematen dizut, hori da. Jo, ez zaititzatetzen, baina ostatutan eta propina moduko. Hori da. Hori ezak igustetzen. Adibidez, zu zinakan idea itxeko gero aparte galderatzuk patronan dako.
egin berko ezuna, da, ez izatea galdera anekdotiko batzuk. Sino izatea, edukibet, egitez jendeen edena pato. Claro. Osa, nahi, por ejemplo, galdetzen niezu. YouTuberra izen da, pues, zein da beste YouTuber bat duetena problemak. Jo, has tenido movidas con Jordi Wild. Bai. Ez dutela urei, baina jongo bazan dago zer galetzen yezu hori. Galetzen yezu zenbat direzten deten. Jende YouTuberetaz nago jakin zenbat direzten deben. Galetzen yezu zein da horieten arazo hundina estafadoreatekin ekasu, olako zerbait. Bai, edukia nolabait jartzen yezu olako idea salseiru batzuk, de jende izan, bai, morbo, nahi ikusi. Bai. Eta hori, etxezu klub pribetuet, bakarrik, oindako, patzen, eta ematen dozu debei patzen duen jendeai, eskubidea, galdetzeko urrengoa ize galdetu. Kartzezu beste futbolista ato, eta ze galdetu futbolista honi, bakarrik kluban dako. Bai, parte hartze moduko bat. Hori da. Eta izateko hori, jendi patzen, iragarkiekin ez dut uste aldanik atia. Nik ikusten duten bertze aukera bestela da, telebista askotan eta telebista lokaletan egiten den bezala, babesleen bidez, fijoen bidez. Karo, babesle fijoat, nik ingo nituen bigauzek. Lortzezu babesle fijoat, potentie, hortako birrezu bisita bastante. Karo, bai. Bueno, mendiakazu seta eta inditeke podcast bastante profesionala honekin. Bai, eta nire intentzioa da poik ikastia, badakit badituztela, badutela margen bat ikasteko, eta gero ja serioago hartu barbalin badut, segun aukerak, segun ze planteatzen. Bagizu zein berkoezun, itzegin lehen urgentzia sortzeko jendeai, egin berkoezu. Zuik jozu elkarrezketan horbeki, ez? Eta jozu galdera morbosuek bakarrik kluban dako. Beie, bakarrik altu ikusi, jendiek, sartzen da klubia guai, patzen dena guai. Urrengo elkarrizketak jezunean, imagitu inbezu astero? Oia, pasadenaz, jazta. Ja galdu ezu. Bai, pensatu hori da ona, adibidez, Patreonekoa orain nik uste ez dutela aplikatuko momentuz, aurrerago bai, zen idea aurrerago itxeko, baina bai pensatzen nula ze, hilabeteka edo adibidez, hilabete batean igotakoa, karo, urrengoak iten badu, imaginatu, urtarriakua ordaindu biharrian, ordaintzen badut, abendukoa baditut aurreko guziak, orduan ez du zentzu hilabetero ordaintzia. Claro. Claro, famarko zara. Sortze zuten zilua jostego. Claro, bai. Ta ja bukatzen joateko, niri gainera baita, niri edukia sortzia eta gustatzen zait, nik hemen badute referente bat zein bizi dena edukia sortzeaz, kuriosidadea handia sortzen dit zure egunerokoa. Nolabait, lanerako nola antolatzen zaren, zeni orokorrian oin arte intuzten lanak izan gire edo bulego batin, eta baite izan dut bat zela asko nere kabuz, eta hor sortzen giren arazoiek ez, karo etxetik eta zure kabuz. Sofa onduan, ordenagailua, ez dakitze, distrakzioak, pixo batzuk nola antolatzen duzun, zure egunerokoa, eta nola ekiditen txuzun arazo do distrakzio guzioik. Bagat oso ez dakat olako rutina espezifikoa. Nire natzeiz normalien zortzio behatziten. YouTuberra izateko goiz ez? Ez dakat horario streamer. De hecho, nik guztetzakitekia lana goizen eta txaldien goizter. Zortzitetik aurrean nik ez detiken lanik. Horario streamer nada. Eta normalien hasten zuzenin lanien. Igual hartze kafea, baina normalien kafe eta ez. Zuzenin lania. Ne lana beti da ideztea. Zeti edizio pasatzen dut editoriai eta grabazio egiten dut jatien bite, no? Zeti ez dut itzotzen bideo asko. Orduen beti no investigatzen gaiek eta idezten. Eta hori dan egunerokotasune.
normalekin jut 2 orduko blokiek, 2 ordu lan, ongi gozaldu zer ongi jan, beste ordutxoa eta ordu tapiko, eta gero bazkaltzea. Eta gero atxaden sartzen baitu beste 2 ordu, perfecto. 6 orduko lan ordue, lan egune, Jolanda deia zigustetzak ion bezala, ni gadoz no horrekin. Bai, askotan ere ordu kantidadia bino, kalidadia ere bermatzen bada. Ni askotan sartu jut jornada luz. Adibidez, justo astelenien, nahinen aurreatu lan bat, eta sartu negiteko jornada txar bat, ez da egit 10 orduko. Baina ez da gazentzuik egitez, egunerokatasunien, zu sartzen behituzu, 4-6 ordu produktibo, proiektu egatzen aurrea, aiatu zaitezke oso urruti. Karo, normalien beti ditugu tonteiak, ez beti hasten gara. Netu datea 2 proiektu batea, eta egunotanen bitu lana 10 ordu, 12 ordu. Normalien ez da moduliko. Karo, hoi dela igual oso kasuala, ez? Karo, hori da zerbait kasu. Askoz hobe da, eta mundu guztiak hau berez. Uritzea konstantzia, eta sartzea ordu gutxi egunio, baina izateko konstantzia. Hori behin lan ekin dut jendetan ta igual, adibidez jendetan lana. Jendeak pensatzen da, jode, inbezu lan egin da lan bat, ez dakit, jendetan joan ditzen investigatzen beste Estados Unidoseko tiradorioani. Joan ditzen investigatzen pistolara bilizen, hostia, lan abila da. Interesgarria. Oso interesantia, ikin dute plazerrekin. Ja, jode. Ez no sufritzen hor, ordenaren, ez den egin hemen. Bai, ordua begira. Jode. Eske hori ere, karo, hor dago konzeptua ez, nik ez dakitela ze puntu ino den, ze momentuz ez dut bizi. Zure pasiotaz lan egiten bazu, ez duzu gehiago lan eginen. Ez dut uste nik puntu hortar arte denik. Nik uste tarteko zerbait izanen dela, zuk aipatu duzuna ez, lanen naiz baino gustura. Claro, ez da pasillo bat. Pasillo eure dezakezu momentu konkretu beten zerbaiten gatik, proiektu beten gatiko, zuen eguneroko lana ez da pasillo. Izan daiteke lan bat, elikagarrio, gutxio. Izan daiteke lan bat matuzuna pereza, izan daiteke lan bat ez dakizuna gustatzen, o gustatzak izuna. Pasillo, Osa, ez da bion berregon guzia irribarriatekin lanien, ostia, ze gustura inizen lanian. Eta zuk adibidez nola eraman izan duzu prokrastinazioa edo pereza edo gauzak beti do. Osa, ez egin zali horretu hortaz. Eta zain autonomo eta jesunen lana bagarri zuteko. Eta ez azkazunien normalen lanien uretzen juzu fetxa limitiek eta hola, inberko dira gauza ontako, gaur inberko zu hau, dagazu jefiat, ikutzen potruek. Ez azkazunien hori dena dependitzen dauzutez. Claro. Orduen, beti do pixket, izenberko zakapaz horri aurriik egota, atiatzeko gauzeko horria, bestela ezagatu berrinua. Claro. Eta zuk markatzen dituzu adibidez, ez dakit, bideo baten igotze data, edo bukatze mugak eta... Kontu da ikin dutela bastante con poca antelación. Adibidez, estatu batu dago kasu honen bideoa, jarnon data astelenien. Osa, jamaten asteat lanien hortan, ez nekin noizko zan. Astelenien zanen izen bia hilendiako. Orduen, sartu nikin ordu pilat egun hortan, bieltzeko ja editoria izerbait, aste artean seitzeko akatzen, eta, jartzen ju datak, emateko sprintoio sartzeko, berez ezakat kalendario bat ordenatuik hori galetzen malin badezu. Claro, ez dela nola baiteko muga data, baina bai dela referentzia bat. Adibidez, jakin dezaket bideoten itzobieten bideoa tobi. Osa, iatiaten itzobieten bideoa tobi. Adibidez, iate honetan itzobit bat bakarrik. Orduen, dakate iate guziteko hori. Urtarrien ez dakizein bieten. Bat behi, igual bide behi. Claro, eta zuk, adibidez ja bukatzeko, sentitzen duzu presioi, hilabete honetan, bat indut, eta ez bi. Ez dakit, igual zugia baduzu, erranduzu ongia antolatzen zarela ekonomikoki, eta lasaitasun hori baduzula, baina presioi bideoak igotzeko do... Presioa hasieran ez,
baina gero denoi pasatzakigu nik ikustezunen itzozula bideoa gutxillo, o bakarri bat, eta ikustezunen zenbakiek estadistiketan faten dira beraka, eta izala irezen diru gutxillo, dazkazula bisita gutxillo, suskriptore gutxillo, denei afektatzen dugu pixka be, nila bate bastante ongi egia esan. Eta hoi lortu duzu, nola, lasai hotzki hartuz, edo... Filosofia askokin. Bizi horrelin baza internetetaz, lehenego goze jakin berkozuna da, inberkozula zu bizi mundu fisikoen. Zu bizi baza denbora asko interneten, pasatzen aldiro gauzek, komentaiuek, bisitak beraka, diru beraka, iken za obsesionatu asko. Claro. En cambio, iken bezu lana, zu mundu fisikoen, itzoitu zu bidiuek, baina gero bueltatzen za mundu fisikoa, eta gazu bizi kampuen, pues... Ez duzu afektatzen hau beste, hori da... Hori da, jende ikuste hau, inberkozula zerbait mentalmente inberkozala gorro, egitea da, zekizun nola bizi izan. Zu bizi modu egiten duzu, sortzen duzu realidade bastante. Afektatzen duzu asko. Eta bali maza personat, zadola egun guzie, ratu guzien estadistike behiretzen. Ratu guzien komentaioen lehitzen eta responditzen. Sare sozialetan abertzen esan duten hau, erantzuteko honi, mezuek erantzuten. Claro, igual dauz mentalidad gazo. Igual da bizitea munduko tipoi fuertena. Akatu biezu erotuik erabat. Adibide hobena horrena xokas izan zen, ez? Dola pare bat urte. Zela obsesioan irudi argila. Igual da ezin duzu... Igual da fatia psikologoa, uritzea filosofia asko, bizi balin mazaola, akabos. Kontua da gehiago biziko itura horiek ez, eta nola bait tartia edukitzia do distantzia internetez, eta ez... Claro. Bai bezala, guaixi bertan godemen, Don Esteben, elkarrizketa deikien. Guaixi bertan aldaion, interneten tipuan nahi insultatzen tranquilamente. Jon deiela, ne realidade goi domen. Ez dut afektatzen, imposible. Eta hoizuk iken duzu haunitz, nik pensatzen dut, Nafarrunta ez dago eduki sortzaia haunitz, eta ez dela Andorran bezala inguratzen zarela zure laneko jendiakin. Bazkala honbetzu, Baskaraft adibidez? Bai, Baskaraft idatziko diotela baita, ze pila dustatzen zaidu ere edukia. Nik esango dut etortzeko. Erki, hola mezu zuzena. Ta hoixezuk, pensatzen dut baloratuko duzula unitzez, adibidez zure nik hau entzun... Uritzea laune bizi guztiak. Eta nolabait internetetik guztiz kanpo da oinarriak, ez? Urasoekin, familiekin, ez? Ze Davidak beste realidad bizilen, beste ideatzuk, zu pensatu zazu, azkenia YouTuberen artien muitzen ideak eta die beti igualak. Da burbujatien bizitzea bezala. Eta uritzea betiko kuadria eta betiko launek beste ideatzukin, launtzo zuritzea los pies en la tierra. Bai, nik uste garrantzitsua dela, eta kasu guztietan, eta orokorrian, anistasuna nik uste orokorrian... Hori bai, nik da bidazka gero launek ibiltzen dira marketing digitalien, eta ibiltzen dira YouTubeen debei, eta debei hori oso ongi, zeti beti... Bai, erreferentia. Joten edizik beraiekin, ofaten izinen marketingeko eventuatia, eta, ostia, mateuzku beti idea pila, eiteko nekanalien eta... egiteko negozioako. Bai, informazio do jakinduri iturri direla. Hori da. Bai. Horeka, ez? Nik uste. Hori da. Horregatik ematen du beldorre fatea Andorra. Zertzi pesatze, fango baintzen Andorra. Claro. Azteko, nahi irutzen akit korrekto, fatea Andorra youtuberrak eta. Ostia, izango zan, denak idea iguelekin, ideologia iguelekin, bakiko bainaz nola dien, rato guzien hitzitzen, que si... maldito Pedro Sánchez, los impuestos y demás, fango zagiten buru erabat. Horregatik hori beldur gehiena amatu dutena. Claro, bai. Eskazken inui sekta moduko bat. Bai, burbujat. Bai, arrisko handia dute. Pues jendie ikaso burbujekin, eta kontuz. Eta hausi izan da dena. Pixko bat nik uste landu dugula nik intentzioa non guztia, alde batetik bai zure
edukien zentratua bino gero baita zure bizipen eta perspektiban, eta plazerrutxe izan da, hemen eukitzia. Ideak hartuko jut nik, eta zuek prestatu kartera, ordainpeko edukia jarri behar duten, eta hoxe, plazerrutxa, mila esker. Plazerran ere, Xabi, espero eta hemen digutxe izatea ordaindupeko eduki bet. Ikusiko da, eta, kontakto batzuk baditut, eta gauzak mugitzen aikire, bino, ikusiko dugu, pazientziakin, eta prisik gabe. Egarki. Mila esker, eta ongi segi. Zuri. Eta hurrengo arte.